Independentziaren ondorioak ekonomian gai bezala jarrita hitzaldi bat ematen dute. Horri dira Izlariak eta Txente Redondo eta Euskarra Zabala. Txente ekarri dugu, horri da ekonomia eta ikuspegi juridikoan inguruan badituko zela eta Euskar ekonomista da eta hortari ere salseatzen ari zela. Horrekitza emango diez begainei eta hola zutik egin duten eserita nola bat lagun artean egin dugu gaurko nola. Eta gero, konkretez zenolako metodologia erabiliko dugu. Eta gehien bat, ez usteko bukatu arte, galderak edo zuzenketak, edo zuen aportazioak egingo dugu da, edo momentu zuek ere, apostu, pixka, ez da baina ez, baina dugu bat ikusiko dugu. Ez dela luzatzen da asko eta posan gaitzen. Esan dugu, euskaldun, ikuspegitik oskara habituala, nik ere bat juridiko-politikoen arrotik, eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko antolatzeatik. Degustazio menu txiki bat egin dizuegu hemen. Testu gutxi ikusten duzu eta irudi asko. Nahiago dugu itzeitea, berbaitxia, eta gai oso zabala da, baina saiatuko gara zentratzen zuretzak interesgarriak izan ditezken gauzak, eta sinopsian pixka jarri ditu. Enpresetan erabiltzen dute metodo bat, amia analizia ditzen diotena, erderaz DAFO, eta ahulguneak, mehatxuak, indarguneak eta aukerak. Cada milesi bat, positiboak eta negatiboak eta saiatu gara pixkat gorekatu egiten. Horban ezitu gara igual, aprotxeko Euskal Herrian izenak karrika estua dela, karrika estuetatik hasiko gara eta zabaltzen joan, eta uste dugu azkenean ikuspegi positibo bat erabatzen zuen, baina beste oso batzuk ere komunikatzen egiten. Horra, lehenengo zatian, ikusiko duzu pixkat lurralde desorekak, Euskal Herria kontzeptu moduan ulertzen dugu ze formatu pensioekin gertatzen den, gero eta zer esan handiago bat ari da, gastu sozialaren gertatzen den, mehatxoen artean zarritu nahi batu dute, gure produktua boikoteatu ingo lituzketela, eta ondaren agozan, euroarekin dago parze gertatzen ari den, da korralintoak eta motelamenduak, zatiketak zeudorio euskaten, geure Euskal Herriko ekonomia euskan indarguneak, azkatu bitxu ondoren, industriak, esportazioak, ikerketak, industriak, kooperatibak, eta inat kontzeptu oso interesgarria egin. Ze aukera sortu dizkigu noaiko krisi ekonomiko honek, energiaren estakoan dauden mobida oso interesgarri batzuk. Konsulta referenduak, kasualidadez gaur bertan, Eskozian ja jarri diote irailaren 18an, datan, konsulta horrek, hortaz, entzin dugu. Estatu txikia, ezea bantaian mundu globalizatu baten, eta ikustu dituzue datu batzuk, ikuste oso esanguratxo egina, eta datuak dira ez dira iritziak, hori importantea da. Eta bukarera gutxi dugu pixka, ez da igual zabalago bat, Europako Batasunaren barne, okanpo edo dundeon berpen duken, da Islandiaren kasuak eta norretan egin. Horban, eba ez gutxi zibar noen ditu, baina zuen bostu duzun momentutan, lasai askuan, eta zatiketa administratibona ez dizuen kontatuko zuek Nafarroa garaian, orkestatu zen azkeneko zatian bizitzen, itxasuko mendebaleko Nafarroa. Eta bai ikusten dela, politikak diseinatzerakoan, falta dela koesio bat. Guain bai dabiltzara koesio fondoekin eta bere gunean zuberoakin egin zen, hori laguntza batzuk, eta sakana magazinen problema ez dizue kontatuko, ni baino beto zautzen duzuelako. Gaidegia zautzen duzue behatoki ekonomiko bat, Euskal Herriaren datuak osotasunean biltzen duena. Ez dena erreza, bat ez iparraldekoak Frantzian oso galduta egiten dira. Baina hemen pixka, baina zaitizak jasaketa eratzen dira. Baina egia da, koesio faktori fantazia gura, parlamentu txot bakutzak edo autonomia txot bakutzak egiten ditula bere trafitxeak, baina herri bezala gauza gutxi. Zarretan kontetu esan digute, eta hortaz zentere horretako da, pensioen gaia, esan digute Euskal Herriak ezin esko izango ditzake pentsio sistema bat egin. Gero eta aditun gehiago daukagu, gero eta kopisatzaile gutxiago,
Eta orduan esaten digute hori defizitario izango ditzakela, eta espainolei eskerrak bizi gara. Guk horren buelta eman diogu, hemen ikusten zuen Europako mapa bat, aberastasunaren arabera. Berri egunean, ikusten dira, eskualderik aberatzenak gero zintzu dira. Renta per capita edo barne produktu gordinean esatez da. Orduan, gure kasuan gertatzen dena da, gure pentsioak 1.000 euro inguruko direla, Euskal Herrian, Espainian 800 eurokoa dira. Beraz, pensio aldetik, suposatzen da, zuek pensionista moduan kobratzen zuela kotizatu duzuen arabera, ez dutela oparitzen Espainiatik. Hori da, sartu duten ziri bat, sarritan, aipatzen dut. Egia da, normalean estimatzen da, 2 langile behar dituzula pensio bat ordaintzeko. Sistema horrekatu bat eta iraunkor bat izateko porta mejoa da. Eta momentu hori, langabeziai problema direla, eta kotizatzaile gutxiago daudela, ratio hori jaitsi dela, eta nitik bera erabiltzela. Baina Espainian ere bai, Euskal Herrian, pensio sistema zalantzazkoa bali bada, Espainian zalantzazkoago. Ezan dut baina, bueno, pero hortaz nahi gazu izan. Gastu soziala, oain eztabaidatzen ari da, aurre kontua gora eta bera eta hola, eta Euskal Herriak zubitxearen gastu sozialen proportzioan gutxi gastatzen. Gastu sozialen estimatzen da, hezkuntza, osasuna eta zautu ditxun gauzturik. Eta horrean, gorra edo kalkula zer ikusia o zer ikasia beste herrialde batzuetatik. Bueno, pasatzen gara bigarren atalera, nire eskuen boikotaren kasua. Jokatzen dutxeak, ondatu izuzune, Esloveniaren kasua, Lituania, Katalunia zelatratzen ari den, nahi gatik esplikatu dizu grafikatxoa. Hori da, adibide oso berria izan dugu, kabaren ingurut bat, esatzen zarete, Katalunian aziztunean minutu soben eskarekin, lehenengo urratza izan da Espainiari kabaren kontra kristona. Baude datuak, baude baitzak, eta hortik geroztik kaba zabaldu da beste esparruetara, gehien bat munduan zehar. Eta salmentak izan dira aurretik baino altuagoa. Baina boikotetaz hitz egiten dugunean, da bidai ida y bueltakoa, fundatorikoa. Hau da, zer ingo dute espainoz, freixeret ezin balik baute erosi. Txampaina erosiko dute, zikure, txampaina askoz garestiagoa da. Eta horrekin batera ikusten dela, dietagatzik, zu bultzatzen duzunean, boikote hori, argi dedutzela zu ere beharrak dituzula, behar dituzu alternatiba, eta ez daude, kabaren kasutuan. Baina ez hori bakarrik, eta harreman ekonomikotaz hitz egiten dugunean, gauza bera. Egia da, zu saltzen dezula, baina baita ere erosten dezula. Hemen historikoa, leheno komentatu dugun, bidai, hau da, Nafarroa eta Basko Blabaz. Askotan, asko esaten dutela, ez du inguko eragin izango, erradiate desberdinak, eta konjunktura ekonomikak izugarriak dira. Nafar produktuak askok eta askok saltzen dira gehien bat asko gadazetan. Eta apurtzen bada harreman hori puntu bateraino, ze ingo dira, lehiatu adibidez Murziako produktuekin, Estatu Espainolean. Ikuspegi ekonomikista batetik, ideologiko batetik. Eta Europan zehar eman diren kampainak eta barra, ekatutakoak, herri baltikoetan, Zentro Europan ere, azken finean, kampaina horiek ez dira aurretik. Zu beti gaina diversifikatzen duzu zure salmentan restituzietan, alternatibak bilatzen dituzu. Eta gure realitatea ikusita, ekonomikoki eta dena, bintaiak izua dira. Gu bai, alde batetik ere, hori ez, kokatuta gauden tokia, geografikoki. Historikoki, bideak egita daude ere, Europari begira. Niretzat, gako nagusitariko da, gehien bat, hori ez, haiek ere, boikota hori bultzatzen dutenek, horiek ere behar dute, ala edo nola produktu horiek. Esango zen, realitate guzti, absurdoa ez. Bai hor, datu batzuk, eskerra beraz talderetan, Eslovenia, Jugoslavian barruan zegoenean, Serbiak erostazioen bere produktuen duteko hiru hori. Esloveniak eragizunean, independente egitea, Serbiak esan zioko, ez dizuegu produktu bat erosiko. Gaur da eguna, Eslovenia nahiko aberatsa dela, Europaren barruan dagotala eta Serbiate jokan. Lituanian, gertatu zen antzeko zerbait, Rusia esan ziola, petrolioaren hornidura moztu ingo ziola. Guk dakigula Lituanian kotxaketzen gelditu gasolinari gara, ez da izu Rusia zantzen destinero baita ezoaz, behar da garestiago, baina erosi dezakezu.
Eta Kataluniako kabarekin, horretxetek eman duen apunte hori, interesgarria izan zen, estatutua, Kataluniako estatutua negoziatzen ari zirenean, zepilatzen Madrilen. Boikot bat egon zen, Kataluniako kabaren kontra, eta salmentak ehuneko 6 zitzaizkien. Baina gara kontuak ez dira, eta badakite kaba eta txakolina eta sagardoak eta galkorra direla, urratu ez dela balio. Orduan zizien esportatzen kanpora, eta kasualidadez, Kataluniako kabaren salmentak ehuneko 6 igo ziren urtea. Beraz, ekonomiak irekitzen diren neurrian ere, zure kultura ez dela saldu ditzazko. Gerratika hau, pasatzen egin dagoa, Europako datuak esplikatzen dut ulertzeko ze prozesu eraman dugun azkeneko 30 urte. Lehenengo, ezkerra eta eusiko zuen 1980ko panorama. Eta hiru kolore ikusten zuen. Bata da, barne konsumoa, hau da, txetek esan duna, tuterako alkatxofak, Donostiako jatetxe bat ezautzen bidena, nire konsilatzen da barne konsumoa. Euskal Herriak berak bere buruari eskintzen dion zerbait. Bigarren kolea zen, Euskal Herriak Espainiari izaltzen ziona, eta hirugarrena zen Espainiatik kanpoko merkatuetara juten zena. Hori, dela 30 urte. Figatu zaitezten nola juten aldatzen grafika hori, eta krisia zer horretik 2008an, ja parekatu ziren hirurak. Hau da, hemen bortzutzen ziren 3 eurotik, bata zen barne konsumorako, bata zen Espainiarekiko harremanetan, eta beste hirugarren bat, Espainiatik kanpoko zen. Ez dago esan beharrik, krisiari aurre ongien egin dioten enpresak momentuetan dira esportatzen ari direnak. Alemaniara, Frantziara, Brasiliara, Mexikara, nahi dituzen. Osa, garri hori zoguna, 2010ko datuekin jokiko bain ditu, bainik ez daude, disponible. Baina esan niko luke, gure menpekotasuna Espainiarekiko murrizten ari dira. Datu importantea, boikotaren kasuak eta ipatzen direnean, jakiteko realitatea gero zein den. Eta ziur nago, eta hemen bidez ditxu datutuan Katalunian da Euskal Herriaren gaur egun gu gehiago respondiogula Espainiari, Espainian guri baino. Boikota alde bietako izan daiteke. Pertsonak ez nahi zu oso boikot zalean. Salamakako txorizo dugu noleta zaizu, txorizo erosiko dugu eta jatean jarrituko dugu. Edo Kanari aeroporta junti balik badezu, nik izteko tezerrez Kanari aeroporta. Baina txikak, nik uste, mamu horiek saltzen izkugutenean, enpresari txiki asko eta zaten dunean, ez ez badi dute gure produktuak erosten, hori da errealitatea. Gaur egun Espainiak gutxi erosten du Euskal Herrian, eta erosten du ez du horrein gainera. Liquidezia problema euskatela. Orduan, nintzen, nintzen gizu maldunan horako nahi. Kataluniaren kasu egon komentatu bizkat, zen uste politia dela... Bai, txostenarena. Eta gainera, interneten bitartez aukera dago izteko, Tezulo Katalan de negoziz deitzen dana, eta han baita ere mehatxuen inguruan egin dute sailkapen bat, ez? Eta ikusten da argi eta garbi, eta gaina guain Eskoziataz, Oskarrek esan duen bezala, hemen daukagu referenduna, antzekoa entzun egin dela, ez? Hau da, galdera asko, adibidez. Euskal Herria Eskozia independiente bat, eurotik at egongo dela. Ezin izango du euroa erabili, posible da. Baina posible da ere esatia, eta errealitate bat da, gaur egun Europan, badaudela Norvegia, Islandia, Suiza eta beste kasuak, non ez da erabiltzen euroa. Nork dauka adibidez interes gehien, bai Katalunian eta bai Eskozian, euroa mantentzea. Eskozian ez dago eurorik. Libera dago bakatu, Katalunian. Baina, gero esatu nahi eurozonetaz. Eurozona ez bakatu, Europa batasuna, baina nor dauka Kataluniaren kasuan, Alemania. Alemania interesatzen zaio mantentzea eurozona. Txipren hori krisiarekin ikusten da argi eta garbi, zenolako saiakerak egiten dira, gehien bat eurozona esapurtzeko. Baina ez baldin bazaude eurozonan sartuta, Islandiaren kasuan adibidez oso adira esatu da, puntu bateraino ere, baditu gauza honak eta gauza txar. Gauza honak, eurozonan zaudenean, bentaiak asko dituzula, enpresarial batetik, transakzioak egiteko. Baina era berean ere, aukera duzula ez baldin bazaude, debaluazio egiteko. Eta Islandiak ere lortu du, buelta ematea krisiari epe labur batean, hor du esker. Baina da mehatxu bat, eurotik ate hongo zaretu, baina dago bizimari. Beste mehatxua bat da, Europar Batasuneatik ere at egongo zarela. Gauza bera, badago bizitza, Europar Batasunetik at. Gertatzen dena da ere, badaude interpretazio juridikoak oso interesanteak,
Nuen esaten dutela, nor dago momentu honetan Europar Batasunak, nor sartu da, Estatu Espainola, ezagutzen dugun Estatu Espainola. Bai Kataluna eta bai gu ateratzen badin bagara, Estatu Espainoletik sortzen badin badugu gure Estatu propioa, Estatu Espainola ez da gauza bera. Eta beste realitate juridiko bat. Eta badaude interpretazioak non esaten dutela, horiek ere gu behartuta egongo bagina, berriro eskatzeko Europar Batasunaren sarrera eta gara, haiek ere agian egongo ziren antzeko egoera batean. Baina ara gehiago, gaur egun badituko eskubide batzuk Europar Batasunean hiritarrak izateagatik. Oso zaila da juridikoki, egun batetik bestera esatea eskubide horiek galdu ditugula. Baina da, gehien bat Europar Batasuna eta euro gainean ditugu mamu eta mehatxu nagusietarikoak. Eskoziaren kasuan egia da, moneta desberdina da, eurotaz hitz egiten dudanean, baina esaten diet ere, banaketa aukeratzen badin badezue, ze moneta mota erabiliko duzue. Bakizue Eskozian libra esterlina erabiltzen da, baina badaukate moneta propia, libra eskozesa. Naiz eta kontua da libra esterlinarekin pisua. Gertatzen dena da ere, gauza bera. Interes asko daudela bi aldetik. Bai mantentzeko hori Eskoziaren kasuan beste detaila txiki bat daukate. Libra edo esterlina ezin badin badituzte erabili, aukera daukate agian eurora jotzea. Baina, beti mehatxuekin ibiltzen direnean askotan juridikoki oso zaila da mehan mantentzea. Beste gauza da joku politikoa. Gaina Estatu Espainolean deno dakigu ingenieritza asko gauzela. Prest daudela edozein momentutan edozein ingenieria juridikoa, ingenieria enpresariala, ingenieritzak asko ben daudela, baina gero, hemendik ateratzen direnean, Estatu Espainoletik ateratzen direnean, ez da nabaritzen bere ingenieritzaren ondorioa. Berez, bi mehatxu nagusiak bata da boikotarena ikusi duguna, baina beste biak dira eraikuntza instituzional edo ekonomikoetan. Eta han, benetan, badaudela irtenbide asko eta asko. Hor, nik uste merezea duela aipatzea, Kataluniako ikusi zuen zerkel katalaneago segiz liburutxo bat atera dute 200 folio ikustu dira, horretik nahi zuen bidea txagotatzea. Enpresari elkarte bada independentzian aldekua. Eta horretik dut hemen zergatik eta horako. Eta horre esplikatzen diete, ze abantaila euskan estatu propioa teukitzeak, estaturik ez daukazu jai dago. Edozein sententzia bota dezaketen handik edo hemendik, eta jai de pasko. Islandiaren oso bitxia da, hemen egizu eta argazitzu eta zer gertatu zuen Islandiarekin, ez? 2008an, udaberri inguruan esate zuten, munduan zegoen herrin gaberatxena eta zurimentsuena Islandia zen. Eta gertzen ziren, jendea jakuzietan, txampan frantzesa eratzen. Hori abizimo gauza pasako duke, etxarren baino gauza bidea behiten, baina hala ere, guztura bizi ziren. Hori udaberrian izan zen, eta udazkenean katakorrak egin zuen. Islandia bakizu isla txiki badela, baina espekulazioan sartu ziren bankuak eta gero gertu zen kartatu zen. Erresumo Batuko gobernuak lege antiterrorista aplikatu ziren Islandiako bankuei. Korralitoak eta oainetzuta iziatela txipre ezin dutela dirudiatea eta hori gertatu zen. Ezeroa jun ziren ate joka Islandiako bankuetara diru ateratzen. Hala ere horri buelta ematen, uste lortu zutela edo, jendeak alea zen, baina praktikoa dira, ez dira beste mugimendu batzuk oso subversioa eta ina, baina ez dutena ezer lortzen. Bi referendum antolatu zituzten jendeari galdetzeko ea bankuen rezkatea beraiek oraindu da zuten, ala esan zuten ez. Zeuskan ondori guztiekin, gero bazekin hori, ate batzuk izten izkizula eta bat. Konstituzioa berriz idaztea erabaki zuten, herritarrek parte hartzen. Hemen konstituzio aldatzea badiru pekatua dela. Esplikatu dute zerra, mundua horrela joala, zorionez gauzak aldatzen direlako, ez lazarratua ez. Gaur da eguna, langabezi tasa 1,2tik 1,5 jaitsi dutela. Hori ez digute kontatzen, telediariotan da ez dizute hori kontatzen basta. Eta ez hori bakarrik, hori dela utxira kontzen duen, Islandiako gobernuan eragizuela kulturan invertitzea. Behin tiozetik dutena kultura ez duzartako baliota bida, ez ematea lehen dauken hori dela utxira kontzen duen. Altzairuaren sektorea eta kulturana parez parera biltzala Islandia. Eta lortu dutela horri esker enpresetan ere ikerkuntza eta berrikuntza eta sartzea. Beraz, kultura bere garantzia duka sormen prozesuetan.
Eta Islandia ez dago ez Europan, ez Europan, eta batzuetako irudi edo mito ibiliko bada, baina errealitate bat eta. Igual, nola berriratzi dute, berriratzi berriro konstituzioa. Eta sistema, ez da jaitu duzuen, baina izan da guztiz herrikoia. Jendeak ematen zuen izena, zen sortu da komisio berezi bat, politikotik aparte. Eta orduan, izena emanez gero, egintzan hautaketa bat, ere zabala, herrien artean, eta hortik sortu da komite bat. Eta komite horrek egingo du guain konstituzio berria. Zein izan da oztopo nagusia hori aurrera egiteko? Gehien bat alderdi politiko tradizionalik. Ez dute izan nahi horiek, hala edo nola aukera eman horri, baina ezin izan dute aurre egin. Eta prozesua aurrera dikoa. Egon da gero ere beste historia bat, eta Estatu Espainolean oso nabaria izaten dela, Katalan batek esan zuen bezala. Politikaren judizializazioa edo judikaturaren politizazioa. Hemen Estatu Espainolean gaur egun hori oso nabaria da. Baina eske Islandian ere puntu bateraino politikoek erabili zuten judikatura ere oztopoa jartzeko eta goi tribunalek esan zuen segurazki hori gelditu behar zala. Aurrera dinkoa, prozesua, eta horregatik hori, niretzat, esperientzia polita bat egin bat hori ikuspegi praktiko batetik, ez? Herritarrek erabakitzen dute, zein izango da hemendik aurrera komite hori, adituen komatxo batean komitea dira, baina berrikoia, eta hortik aurrera egingo dela konstituzioa. Hor, komunitara pasa horretik eta, beste asunto pendiente bat horrekin dute politzaila trabatzen dutela, zatiketa bat dagoenean, eta orduan zorrekin segertatzen da, ez hori bikotetan bezala gortetzen zenean, gero da zibara resulta kontekin eta aurretzen da zer den, zorren kasua ez. Ero diru zorreran dut zen, Eskoziako petroleo azkenatean dorena Eskoziarrena, eta batzutan horre hori ditzen dira, estimazioak egiten, zenbatetan hori ditzen den, Eskoziak bombu edo biziko luke, Txekoslovakia egitazko egoa ipatzen duzuen berezidula ariketa politia dela. Bai, eta hori gaina, hori eskubatzen zaneten, autodeterminazioetaz gaur ez dugu ditzen goz, hori egin ez dugu, baina autodeterminazio errealitate desberdinak egon dira. Nik esan ditzen, hasiera batean izan zen, bi munduko gerraren arteko irtenbide bat, gero etorri zen deskolonizazio prozesuarekin lotuta zeuden autodeterminazioa, oraindik ere gaur egun estatu asko daude, behin eta berriro azpimarratzen autodeterminazioa deskolonizazio prozesu batekin dagoela, baina gero etorri izan duen eta Europan, Sobiet Batasunaren estatua desagertzen denean, sortzen dira estatu berriak. Eta normalean ere, ikusten dela, eta esan ziguten, Balkanak ere etorri zen gero, dara kaskatu da, pizturia egura, Txekoslovakiaren kasuan oso bitxia izan zen. Baina izan zen, erabaki politikoa, parlamentuen erabakia, inungo erreferendumik gabe, eta realitate estatal bat, banatzen da, eta sortzen dira beste bi errealitate berriak txikiak. Eta gaina oso gutxia izan zen, teknikoki eta oso gutxi ikertuta dago, nola egin zute pixka banaketa, baina banaketa teknikoa hau da, funtzionatu bat, langilea, nola elkartrokatu errealitate horiek, zeinetzat izango zen edifizioa, enbajada, kanpo enbajada, azkenean, batera llegatu ziren, eta gaur da eguna, oraindik ere, Txekiak eta Eslovakiak oso argi daukate berriro momentuz ez direla batu. Estatu horiek mantentzen dira, baina teknikoki oso motoratuta. Eta zorrak petrolio gabaitza egiten dutenean, eta esaten dute ez, espainolek asko eta asko, independentziaren bidean hartzen badi badezue, zuek sortutako gauza asko, gurizken izan dela, berez, ordaindu behar dezuen. Kontuz, Espainia, gobernuaren etxea bera ere, gure dituarekin horrenuta da. Jartzen baldin bagara, egoera ziniko batean, egia da, haiek ere, haien embajada, haien telebista, zatitxo bat gure dituarekin sortutako da. Eta hori da, Txekia eta Eslovakian oso doazten duzute. Horregatik da, agosken batera dituzi. Oian, digo, kontotu izkizu, txak trabak, dituko dula atxularek ordunak eta gaiztutik kareka zabalera eta positibutara edo duguan gehiago sinisten. Horrek ditu egin gara Euskal Herriaz y zertzera da nadean artiketa da, aldatetik egin duzen mamatxo bat, oso bitxia dena, Euskal Herria trakzioan industriala izan da,
industria izaten jarraitzen du. Gure jardunaren deko 22-25 inguru edo industriari lotuta. Eskema hori Alemanian oso antzekoa da. Baina, ikusten duzuen Espainia, industria ez da sekula importante izan. Bat izkeneko 12ko volumena edo ematen dut. Mapa bat dago krisiaren aurretik. Zer edo ekonomiko zeukan Espainia, eta zer edo ekonomiko zeukan, sarritan gaitzen duen txistea, ekologiko erako lurrak. Arroko erresuma, batutikoan, agotaz asko egizu edo, kodatuko zera. Kasualidadea da, Euskal Herria, herri osare, nolabait ere barri izartzen dena, ekonomiko dintzat, eta Kataluniaren ere bizten dela industriaren pisu. Beste guztian, bada ikusten, guztiko billeri bat, pelotazo da, guztilkeria, turismoa asko. Horregatik, Euskal Herriak eta Kataluniak bere gogoren jabi izan nahi dutenean, Espainiako futbol izantzen dira. Espainiak nomikentzen badio zuzek enutzen zaio, otartza batzuk. Eta Espainiak atxun nahi zuen igual. Importantea hau pixkat ulertzea, da zergatik gure ekonomia eta Espainiaka oso diferentea dira. Beraintzako soluzio honak, edo izan daitezkenak, urtetako seguna zain. Oso estruktura diferentea. Herri honan egarrotu izan den asko, izan da, askoz ere ekonomia txikiago bat geranez, askoz ere ekonomia irekiagoa dira, importaziorako eta esportaziorako. Datu bat ematen dira, 1989an, Euskal Herriak esportatzen zituen 12.000 milioi euro. Eta 10 urtean bikoiztu egin zen tasa. Horretik lehen ikusten zuen grafiko importantea da, Espainiarekin menpekotasuna murrizten ari gara. Eta esperientzia praktikoak izan ditu, ligoratzen ez, garai batean enpresan da egitean eta enbalajetan, kartoietan, ipuzkoaje eta kaki bidaztea, murtzean sekulako problema zen. Zerditzen zizutako bezala esaten. Pero ¿qué es esto? Soy separatista, ¿eso qué? Ipuzkoaje eki bidazteatik. Material Rusiara bidatzen zen, ez da bidatzen. Horrek, pentsatzen zuen, psikologikoki zenolako eragina dauka, Rusian saltzea edo Espainian saltzea. Gure sektore tradizionala, esaten dituzuen metalgintza, oso klasiko bat, autogintzarena, krisia, mila hor da bilena, makina herramienta importantea, ikerketa asko egiten delako. Berrikuntza eta prozesu berriak eta hortan dituzteko dugu kartutura gaudela, eta lehen esan behar bezala, Alemaniak ekonomiarekin lotura esutura daukako harremanetan. Oaindik ere Frantzia da gure erosariak handiena, gero eta gutxiago, itxua hartzen dira, ze Frantzia da ikostakatuta da. Eta gero ikusten zuen pixkat, gaztaren banaketa hori. Askotan entzungo zen duten duen kontzeptu berri da sortu da berrik, Brasil, Rusia, India eta Txina, direla gorra bidean edo gara bidean diren merkatu emergentean. Eta hor potentzial handia daude. Horiek goratara ikoaz, ez Europan bezala goazela atzeraka. Hortan enpresa puntakoenak edo ara begira jarri. Eta industria zergatik da importantea, arrazoi sinpleengatik, soldatak normalen altuak izaten dira, inguruan sortzen dutelako zerbitzuen enpresa asko, oda marketingeko eta komunikazioa eta igual guztetako industriari lotu handia dute. Eta gero berrikuntzak eta ikasilo handia dauzkagu. Beste puntu bat importantea da, ikerketa eta garapen. Jasarritan entzuko zen duten krispik ateratzeko berrikuntza eta zerak eta behar ditu. Datu bat pixat atzeratuta daude, baina kolorean oso politxek edo iztezkian da horretik. Eta datu bat dugu izuzuen, Euskal Herrian gaur egun, gure barne produktu ginen endeko 2 dedikatzen da ikerketa eta garapenean. Investigazioa. Finlandian deneko 4. Igual norbait ikusiko zukoen dela gutxi Salvados, el programa de los Finlandia, que eskuntza sistemari buruz, segurako abientzia izan zuen. Eta gero, zergatik Finlandia gauza ondo egiten dira eta Espainiak eskolatik hasi dira. Espainian, eskola usten duten gazteen kopurua bikoiztu egiten du. Gazteak egikoaz eskola, interesik eta gorek egiko eskola. Finlandia deneko 4. Euskal Herrian badaude gune batzuk, adibidez Debagoiena, kooperatiben inguruan eta da, ehuneko 4 iritsi direla. Euskal Herri osoak kooperatiben eredua eta arrasateko zerrekoa ditzu, Finlandia parean gineatik. Situalizioan utopikoa dela, baina jakin ez ez. Espainia, gaur egun, inbertitzen du ehuneko 1,3 ikerketa eta garapenean. Fijatu zaitezke, 1,3 hori Euskal Herrian 2013an diteken dura. Beraz, Espainia, ikerketari daukionez, 10 urte atzerago dago beti. Eta ez hori bakarrik, ez dela gutxi irakurtzen du,
Espainiak berak erabaki duela, ehuneko 2 helbururi 10 urtez atzeratzea. Beraz, bere hezkuntzan sinesten ez duen estatu batek, eta ikerketan sinesten duen estatu batek, ez dakiz etorkizun bat, baina iluna. Hori importantea da, bide ikusteko ze gara. Bueno, egia da, hori txentek noizeko entzuten dugu, Katalunian Euskal Herrian enpresa txiki eta ertain asko dagoela. Eta horrek, ematen duen presioa, guk ez daukagula Banco Santander bat, telefonika bat, eta bat ez, igual berdinak ez. Eta horra sortu da prozesu bat klusterizazioa ditzen zaiona. Oda, sektore berdineko erantzeko enpresak sinergiak bilatzen aldera, adibidez, elkarrekin doazela esportatzea. Enpresa txiki batek igual ez dauka esportazio departamentu bat, baina bezalatik elkarlanen egin dezake. Eta hori, bere garaian, Jon Azua, igual entzun dut dugu Ibarretxeren konseilari izan dagoa eta hori ez izan pixkat bide horretatik. Michael Porterren eskemetan, estatu bat dutetik ekarritako ereduak eta bar, eta nahiko ondo funtzionatzen da. Eta kooperatibatak aipatu ditugu lehen, uste dugu intergune bat dela, herri honetan dagoen auzolan kultura hori, ez dugu esaten dena arroza kobolikoa egin kooperatibatan ez da gutxia hori, baina bai hori baloratzen dela. Hemen, garri zuetan argazkitxo bat, igual ez dut nahi zaizuet, iparraldean sortu zuten Euskal Herriko laborantza ganbera. Hori ikusten zuten Michel Bereko logoin, gazta egile bat, leina soka baten berekin izketan nahi dutzen da zaizan. Gizona hau epaitu zuten, sortu zutelako iparraldean, ganbara bat, biharnoko hauen, ez zutelako bere interesak ondo defendatzen. Eta epaitu egin zuten gizona hau ez. Erakunde ekonomiko bat sortzeatik, nolabait ere, desobedientea, Frantziako estatuari desafioa egin ziona, bere interesak hobeto defendatzeko. Hortaz aparte ere, bazegoen beste formatik bat, transgenikoen kontra zuela eta produktu naturalak eta ekologikoak eta engotemengo. Eta epaiketa esperpendiko izan zen, ze berez euskera baitzu ez dela ofiziala iparraldean. Epaileak izan zintunean, euskarazko niztegiekin begiratzen, ganbaraz izan nahi zuen, pixarra egin izan zera ja esperpendiko da. Arrazoi eman ziotet, CST gatu da erakunde ekonomikoa sortzea, Europako ustez libre honetan edo dela dela. Beti izaten dugu iparraldeko pixat egle samarra diela, baina gero ikusi izazu, gauza praktikoetan eta oso praktikoa dira. Hegoaldean dagoen behar bada gauzarik antzekoena udalgintza moduko bat izan daiteke. Mugaz gaindiko kooperazioa, eta engorretan. Behar bada, hortaz. Zute gara izan esan nahi dugu? Ekonomia. Bueno, eta ez hori bakarrik. Badakizu rating agentzia, oso famosa direnak, arriskusariak eta kontzeptu zea guzti egiteko ez da, begira krisia zenean, Standard & Poor's da munduko rating agentziarik handiena, eta ez da baiatu daiteke, rating agentzien papela alguna txarra den, edo asematu zuten Lehman Brothers ikeriziakin, nagaten lehorako nahi dezu. Baina uste, historian lehenengo aldiz gertatu zera, estatu baten zati batek, bakasuntan, Hego Euskal Herria, batera hartuta, estatu batean kalifikazio hobea zeukaten. Historian lehenengo aldiz gertatu izan dela, hori dato zarrabia, Espainiak gaur ez dut kalifikazio, ez da eduken. Baina lehenengo aldiz izan zen hori gertatu zen. Moody's eta Fitch bidela beste bigarren eta hirugarrenak izan zuten, baina nola da posible estatu batek nota bajua edukitzea estatu horren zati batek bai. Hori itzukin urratzen, baina Standard & Poor'sek bai. Hori izan zen krisiaren. Beraz, kanpoko behiriekin, Amerikako nekizetuatutako agentzia famoso egitola, ikusten gaituzte sujetu sozioekonomiko diferente bezala. Badakite Euskal Herriko ekonomia eta Espainiakoa ez dira guztiz berdin. Ba ez hori bakarrik. Datu hor eskubitara ikusten dezuen eta hori Ibarretxek bere liburuan aipatzen du. Ez da gire igual, entzun dugu ezue, ate daula lakututxo bat, el caso básico. Uste bere tesiaren gaineko da, el desarrollo humano sostenible, eta ino lehitzen diendo. Ez da behin itzaldi baten, bai patu zen dola ez da, principal puntu ez da, eta interesgarek ikuste egin. Bera gehituzun nazio batutara galdetzeko, Euskal Herria gizagarapenaren indizian non egongo litzake. Gizagarapenaren indizia pixkatu ulertzeko, normalean erabiltzen dira renta per capita kontzeptua, baina hori bakarrik bidean bihurtzen da. Gizagarapenaren indizia kontu hartzen ditu gauza kualitatiboak, eskolak, ospitaleak, kultura, gauza intangibleago bat. Orduan, bere ranking modukoa daukate, herrialde bakoitzan nun dagoen edo nun dagoen. Ikusten dezuren, nulo bat Islandia, Islandia igual baina esan ikuien, baina punta-punta zeuden, eta gutxinez, bi provintzia edo, nahiko ondo ateratzen. Espainia hori garren postu.
Beraz, kanpoko egin ere, horrela egiten dut. Vale, aukera, nik atzinte hau zutzen da. ¿Por qué fracasan los países? Bueno, igual, baita ere, apunte txiki bat, ekonomia eta hitz egiten dugunean, nire nekatu dugu, ez daukagula Banco Santander, baina zoritxarrez, komentxo tartean, ditugu Iberdrola, BBVA, eta olakoa, Petronor, eta horiek askotan baldintzatzen dute ere herriaren ibilbide ekonomikoa. Egia da, eguneko lanoia inguru gaur egun enpresa txikia, pymeak eta olakoak direla, baina badaude beste realitate potoloak, eta horiek egoten dira egun bat beste ere baldintzatzen ibilbide ekonomikoa. Eta gero, puntu pixka positiboa emateko momentu honetan egoerari. Normalean, olako krisi baten aurrean aspalditik esan digute. Globalizazio garaia llegatzen denean, estatuak ja desagertzeko ziren. Ez daukate ingo pixurik, mundu globalizazio global batean bizitzen garela, eta bar, eta bar. Eta gero konturatzen garela, krisia etortzen denean, nor izan da subjeto aktiboena, estatua. Berez, momentu honetan, estatu propio ez baldin baduzu, munduan zehar ezin zara ibili. Are gehiago, errealitate askoz handia direnean, krisia aurre egiteko zailtasun gehiago, globalizazio inguruan bere buruan kokatzeko zailtasun gehiago. Eta gaur egun topatu ditugu Txipraren kasuan, errealitate txikia, baina baita ere, eta hori ere paradigmatikoa da, errealitatea banatuta. Administratiboki bi ente desberdinak direla. Euskal Herrian 3 ditugu administratiboki. Eta hortaz gaur igual ez da ere ez gara sartuko, barne antolaketa. Adiez Katalunian aspalditik daude, eta hemen, ni uste eta llegatuko da, momentua non provintzietaz ez dugu hitz egin behar. Gainditu behar dugu konzeptu hori. Provintziak da guztiz frankismotik sortutako errealitate instituzional bat. Eta gainera, artikulatzeko herri txiki bat gurea bezala, askoz naturalagoa harremanak mantentzeko eta kudeatzeko eta bat da eskualdeak. Naturaltasunez. Gaur egun, bera eta Irun, berez, eskualde berakoak dira. Eta naturaltasunez, berez, ingenieria eta hitz egiten dugunean, ez espainolean, ez? Hemen ere ez, ingenieria hori importantea da. Eta gu bezalako errealitate batean askoz importanteagoa. Provintziatik egiten edo, gora egiten batin badegu. Eta gero, ez daia bakarrik aukerak edo ez aukerak estatu propio bat sortzeko. Alde batetik da gauza bat posible da, datuak haudean. Datu ekonomikoa oso nabariak direla, esateko, bai, aukera daukagula. Egia da, eta igual hitz egingo dugu pixkat energiataz, esaten dute, bakar independienteak, baina iturri energetikoak ez dituzue. Adibide bi, gaur egun munduan zehar, errealitatea pixkat engudeatu zuztero. Suedia ez ditu iturri energetiko propio, bat ez. Nigeria, oraino dago, petrolio, gaza, denetatik. Eta zer realitate mota nahi dugun ez. Gero aukera daude kudeatzeko energia, naiz eta zu propioz izan, baina badago. Berez, niretzat gaur egun posible da estatu propio bat sortzea, baina ez bakarrik posible. Ikusi duguna, juntasun hori beharrezkoa da. Gure kasuan, mantenduz gero gure lotura, estatu espainol eta frantziarrarekin, beruntz datoz. Ez dago etorkizunez ekonomikori, ez politikori, eta ez besterik, ez? Horregatik ere, beharrezkoa, posible eta premiazkoa. Denbora agortzen ari dela gomatxotartea. Txipreen kasuan ikusi dugu, guk ezin izango dugu Islandiaren bezala buelta eman, ez garelako estatu bat. Ezken finean, autonomia puta garela, ezberdinak autonomiak besterik ez. Eta munduan zehar edozein tokitan pentsa, gaur egun makroiria, Paris, Londres eta olakoa, autonomia, baina peso askoz gehiago daten edozein foroetan. Gero ere, noski, erabakitzeko eskubidea. Hori da, zutabe nagusitariko bat. Autodeterminazioa hitz egiten dugunean, arazoak sortzen dira. Esan dudan bezala, interpretazioak desberdinak ditugu.
batzuentzat deskolonizazio prozesu batekin lotuta dago, beste batzuentzat, eta ikusi dugun bezala, ez da dagoela izan behar, baina beti tirabirak dialektikoa, juridikoak eta bat. Eta aurre egiteko edo pixkat, zailo egiteko lagostoko hori, gero eta meritiago sakontzen ari da, erabakitzeko eskubide esaldia eta hildoa, ikuspegi demokratiko batetik. Independentzia etortzen bada, etorriko da, hortik, erabakitzeko eskubidearen formulazioa. Eta olako kontraesanak topatzen ditugu gaur egun Estatu Espainolean, nahi, zer esanik ez Estatu Frantzianak. Baina adibidez, oso kaso gutxia, Kataluniaren kasua. Zenbat aldiz entzuten dugu medioetan eta politikoren hauetan, parlamentua dela, herri soberaniaren gune nagusia eta bar, eta bar. Eta parlamentu batek erabakitzen duenean, ehuneko 80aren baiezkoarekin, eta hori, autodeterminazio eskubidea aurrera egin nahi dutela, hori ezin egin esaten dute. Edo are gehiago, adibidez, Patxi Lópezek esandako barne bilera batean, Soeren barne bilera batean, gaztelaniaz esan zuen, me he jugado la vida porque no se lleve a cabo el derecho a decidir. Hori bada ikurra demokratikoa dela. Ja ez bakarrik nahaztea, gatazka eta eskubidea, hori da. Eta gero ere, niretzat, lehentasuna da, momentu honetan. Lehentasuna, ikuspegi baikor batetik, gure ibilbide propio zabaltzeko eta sakontzeko. Eta gaude oportunitateak, badaude aukerak, baditu tresnak, eta hori dana osatzen du niretzat bide importantetariko bat. Gaude beste puntuak ikusiko dituguna, baina diskurtso komentxotartean juridiko-politikotik badaude behar horiek lehen betetzeko eta gainera eskubide betzela. Eta eskubide bat aurrera egiteko teorian ez dezula eskatu behar. Zu eskubidea duzunean, eskubide aurrera egiten dezu. Bai, bibliografia pixka, norbaite interesatzen dauka gai hauetan, eta ekarri dizut liburu hau, oso zirkuliko egon asko ditzen dira, porque fracasan los países, eta oso modu laburrean esan da bereik esaten dutena, mediazio hori aztertzen dute, amerikano bat dira, akademikoa, esaten dute azken batean, ez kultura, ez eguraldiak ez dutela baldintzatzen herri bat pobre edo aberatsa izatearen, baizik eta bere erakunde ekonomiko-politiko propioa. Orduan bere izten dute nola herrialde batzu diren estraktiboak eta ez dut inklusiboak. Modu laurrean esan da, estraktiboa dira azken batean aberastasunaren, herrialdeak daukan aberastasun hori talde konkretu batentzako interesen defensa egiten dutean. Oain irakurtzen ari gara, Bárcenas en papela, eta zela enpresari batzuk eta opariak emate zituzten, gero oberrak lortzeko, eta ustilkeri kasu guztiak eta hola, hori da adibide bat estraktiboa izatea zer den. Herriaren kontra, herriari lapurtu, eta inkluso teknologiaren kontra egin, ez da interesatzen aldaketa, sistema aldatzea ez da interesatzen, hori bere jordua ikoki bazertak. Eta kontrakoan dira inklusiboak. Inklusiboetan, bale esan bezala, Finlandia munduko kasu daude, saiatzen dira aberastasuna alitak eta horrekin duen banatzeko, eskuntari inkurentzia ematen diote ikerketari. Bi aipamen txiki izkizuet, ikusteko zer desastren Espainian, baina ez orain bakarrik, Espainia desastren izan da beti da miles. Beste liburu baten, 8 siglos de estupidez financiera ditulete zuten, esate zuten, erderaz dakizu ez? Esate zuten, hauek era Amerikana, la Universidad de Princeton. Los impagos de España establecieron un récord que hasta la fecha nadie ha podido romper. España se las arregló para incumplir sus pagos en 7 ocasiones en el siglo XIX, además de los 6 impagos de los 3 siglos anteriores. España, historian zehar, 13 aldiz ditu bankarrota. Eta bankarrota egin zuen abiez Felipe Bigarren garaietan, hau da, Carlos Bosgarren eta Nafarroa konquistatzen egin eta bankarrota izan. Nola zen posible, halako imperio erraldoi bat, urrea eta zilara eta katzen ameriketatik, eta bankarrota egin. Hori gestio problema da, ez? Hori da, txarra baldin mazera, aberatxe izatekin ez duzuen kondutzen. Beste ensaio bat oso interesgarria, Grandes Imperios Pequeños Naciones hau katalan bat idatzitakoa da, Premio Nacional de Ensayo 2006. España es el caso más claro de intento fallido en la construcción de un gran Estado nacional en Europa. Ya no es lo que era y ya no será lo que podía haber sido y no fue. Suposatzen dut, PSOEkoen federalismoaz eta zerbait badaki honek ez, zagoen
repente federalismoa deskubritu dute batzuk eta pentsatu dute hori dela soluzioa. Federalismoa nik ulertzen den moduan da, zure bikotearekin harremanak parezpea daukasunean, zure bat daude eta zure bikotean federalismoa imposibilita. Halako detaile txiki batzuk, pixka bat, ulertzen dela. Hau Madrilen atertako argazkia da. Garai batean gaiztoa katalanak eta euskaldunak ginen. Baina Madrilen esan dute, darnos demokrazia. Osa, beraiek ere puntu dira demokraziak ez dagoa. Dizu kontatuko, ze hori eba. Zezeki eba, detaile bat. Horren ikutu da. Baina, bueno, ez gira etorri Espainia. Bueno, prozesu independentistak kolaboratu sortzen da 20. mendean lehenengo urtero, autodeterminazioen eskubidean, sortzen dira estatu berriak, berrantolatzen da mundua gehien bat, ahal batzan, gu batin eta parte egiteko aukerak eta gero ja, etorriko da, egun hamarkada ingurua deskolonizazioen prozesua asko, baina gehien bat Afrika eta Asia. Hemen, sorpresa etorri izan da, 20. hamarkadan aipatu dudan adibidearekin, esparru sobietarrak bertan bera etortzen da, eta horrekin batera sortzen direla estatu bizkotatua. Hasieran, gainera, estatus horrela desberdina, topatu izan ditugu. Alemaniaren kasuan izan da unifikazioa, batasuna. Txekoslovakiarena kontratua, eta gero, herri batikoak eta beste batzuek bere karakteristika propioekin eta dana sortu dira. Eta horiekin, ematen zula, amaitu bat zegoela. Gainera, irakurketa politiko bat eginda interesanteatzen sobiet batasuna desagertzea, eta hori bat Alemania eta hori bat zuten handien izan. Baina gero, Europan berriro ere sortzen da Balkanen inguruko gatazka. Eta Jugoslavia horietik ere, aterako dira, realitate berri. Eta mendik aurrera bai izango da, gauzak nahiko bitxiak zeren, topatuko ditugu ere, ibilbide guztiz desberdinak. Gogoratzen basarte Montenegroren erreferenduna, izan zen lehenengo aldia, baldintzak oso gogorra jarri ziren. Alde batetik, partizipazioaren aldetik. Izan behar zen oso altua. Bigarrena, galdera oso argira. Eta hirugarrena, baiezkoan moda jarrera, maioria kualifikada. Eta ni hori dertizatzen dit kristona esoa, zer maioria kualifikada bateri esker lortzen badin badezu zerbait, eta maioria ruta lortzen badin badezu, minoriak irabazten du. Eta demokratikoki aplikatzen dute. Osa, minoria batek, nola ez desu nortu, maioria kualifikatu edo gehiengo kualifikatu egin, posible da minoriaren demokrataren joku da. Ez bai, bueno, ekontrolaren kasuan lortu zen. Azkenean, ia, detima batzuk izan ziren, baina lortu zuten hori dana. Baina gero, beste sorpresa bateko zain. Kosova. Kosovaren kasuan izan zen, adierazpen unilaterala. Erabaki zuten parlamenturen bidez, haiek independenteak izango direla. Eta gaurreko independenteak dira. Egia da, estatu espainola ez du onartzen. Baina pentsa pasaren asteburuan, bi asteburu. Argazki oso polita. Gobernur nagusia, Juan Carlos lehenengoa, eta bere buruan esegita zegoena zan, Kosovoko lehendakaria. Fakto. Independenteak dira, eta bai, ez du izango batzuen errekonotzimendu ofiziala. Hando, eta beste bide bat, unilateralismoa. Gatazkarekin ere asko bat entzuten dut. Baina, pentsa, mila behatzen dut dara logika maribugarren urtean, Kopenhagen egintzan foro edo bilera izaz instituzionala, estatuen artekoak, eta bat akordo bat. Hori dela 20 urte. Eta han sortu ziren irizpide batzuk, teorian, autodeterminazioa jorratzeko etorkizunean. Eta baldintzak ziren, alde batetik hori ez, Europan sortzea herri bezala, herri bat, berez, Europa da, ez? Europa bat dira, baina Europa. Gero ere, eukitzea instituzio, egin izan duzuen, establea. Baditugu, gure udalerria, gure konservuak, baditugu ere. Beste bat zen, ekonomia, hain esan duzen, una ekonomia de mercado viable. Datuak han izan ditugu. Eta gero ere, hori bai, bete behar batzuk. Batzen gara Europan, bete beharrak, moneta inguruan, ekonomiaren inguruan, politika inguruan, hau da, hau onartu zan. Eta gero ere, hau ez amaitu. Geroztik,
egongo dira Faroe, Groenlandia eta bar, eta bar. Groenlandia bakizue, Dinamarkaren pean egon direla urteak eta urteak. Eta ez dute nahi Europar Batasunean kokatzea haien burua. Zergatik hori, Europar Batasunean kokatzen baldin badira, arrantza akordioaren esker, galtzen dute haien aukera guztia ekonomia jorratzeko eta bere jorrapen nagusietariko bat da arrantza mundua. Esaten dute, para esatzen, sektoretan famatuak jartzen badigute, akabo. Eta zer egiten dute, zer alternatiba aurkezten dute, akordio bilaterala, eta gaur egun Groenlandian baditu akordio bilaterala aurrera egiteko ekonomikoki. Eta ez dago behartuta Europar Batasunean bere burua kokatzeko. Aurretik komentatu duguna, badagoela Europar Batasunetik edo kanpo aukera desente egiteko. Ikusten duzuen mapan, argi eta garbi ez. Prozesuak eman dira, momentu honetan Eskozia dago joka. Katalanak ere etorriko dira, eta segurazki Eskoziarrak baino erenago haiek lehia beretzi bat batean artean. Katalanek esaten dutela zaie komeni Eskoziarrak eta gero egitea. Eskoziarrak agian galtzen dutelako. Propaganda eta baldintzaren prozesora horregatik, adibidez, pasaren asteburuan Katalunian Anizek erabaki zuen data tope bezala baldintza 31 jartzea, erreferendum hurrengo urtean egiteko. Baina Katalunian ere badago da. Zoritxarrez ematekula momentu honetan pajara bat sortu zaigu guri eta aposta egiten zaigu artikulatzea nazio bezala, horrelako diskurso eta horrelako proposomena. Apunte batzuk oso bitxia da, Frantzia oso onartzen dura. Beti izan dugu Frantzia oso zentralista eta aire zuen lurralde elkargoaren aldeko hautetxeak eta organizat eta parazia berriz ere ezentazen dut. Groenlandia da uste kasu bakarra Europako Batasunetik atera den. 25ean eta zuen ateratzen. Baina zinpere da horrengoa. Interesgarria izan da, mapa ontatik ustean, zarretantzen gozen duten Egipto edo Magori, ez dagoela zintzu dirik gaur egun estatu berri bat sortzea, ez desagertzea dagoaz. Bandera egun duten dutuan inguru hori estatu zuen, eta gaur egun dira berreun, inguru iztu dira. Matematika kontu da dutan, ez da egin. Patxilok ez dira dugarko zailo. Independenteak sortu diren estatuak, ez dago ez da bat ere, berriro bueltatu gala aurreko egoetara. Oso gaixi esaten dugute, oso baren eredua dela gurea, ez da zer, ere zuena. Baina realitate instituzional eta juridikoa bezala, independentzia lortu duzena, independentzia bezala. Entendu dira eta zuizko. Europako herri hau kontatu zuen gainera hemen etxarrian dugu, izkuntza txikien oinen zenabidea eta estudieta bat horraz bat izuen. Sortu daitezken estatu berriak, txetiko dut esplikatuko dizu, Flanderia ere, Flandearen kasuan, gutxik ez dut ditu. Kurioso da Belgika dela Europako fundatzailetariko bat. Eta pentsa, krisi garaian daudenean, krisitik ondo atera den estatuaren bat, izan da Belgika. Jakinda, egon dela, ez da gizen bat egun gobernu gabe. Gobernu gabe egon arren, ondorioa ona izan da. Egia da, hau pixka da nahasmen bat, egia da, Katalunia, Euskal Herria, Irlandan ere, Irlandataz askotan hitz egiten dugu gatazkataz, baina ere autodeterminazio prozedura bat eman zen. Ostiral Santuaren akordioa eta barra zekinean, onartu egin zen autodeterminazio eskubidea. Eta badago kanpaina bat martxan, 2006-garren urtean, izango da jatzamenduak dira eta erreferendum bat egiteko, daude martxan. Eta hori da, kasun bat lortzeko behingoz, ere eman bat. Estatu frantziarraren egia da, egoera oso kaskada da. Bere jarrera itxiaren esker, beretoiak osoak han daude, baina kosta artikulatzeko alternatiba potente momentu eta plantearen kasuan kontratua
han ja oso nabaria da. Gehiengo bat osatu indala horren inguruan, eta horrek ere ekarriko ditu ere. Gero, Europan, badaude beste realitateak askotan aplikatzen ez ditugunak, adibidez Txetxenia. Txetxenia Europan da, momentu honetan. Eta realitate hori, han izuruz dago. Kurdoen kasuan, ez dakiko hori Europa bukatzea zaila da, urtipean dagoen zatia, momentu honetan, Europa joka da, eta kurdoaren ditzan horren banda hori, esaketan titulatzea, haien plataforma, haien hildoa, gehien bat, haien buruak Europa bukatzeko. Berez, badaude realitateak, egia da, badaudela beste realitateak, puntu bateraino, nik ez dut esango arriskutsu bat diren, ez baina egokion, momentu honetan Venetia inguruan ere sortu da momentu bat, baita ere, ez haiek alarrikatzeko, haiek entitate propioa, netzat ez da gauza bera, gaude hitz egiten estatu propio bat sortzetaz, eta beste realitate gehien bat gainera ikuspegi ekonomiko bat. Ikusten duzuen, puntu gorri asko daudela, eta Europa gauden jorratzen olako realitatea, eta hori ja, Sahara eta beste bi realitateak enduta, autodeterminazio prozedurak edo prozesuak Europa emango dut, ematen dira. A ver, beste liburutxua dakarri zugu, Essays of Nations, nazioen tamainak zuen dukena. Oso kuriosa da, seguro bakarrik aurrituko ezue inglesez eta katalanez, espainolez, zide euskal kulturtzea, guain aurrituko ezuen arrazo. Berez, Massachusetts Institute of Technology karrikaratutako da, munduko bosgarren unibertsiterik oberena, edo diotenez. Eta oso modu laburrean, segorka da zuztekitzali oso bat emanen nola baita, ez dizue zerra guzti ezartuko, baina oso modu laburrean zen da. Bereik azken batean egiten dutena da, estadua guziatzen dute enpresa mundial bezala. Orduan, zut enpresa bat, azken batean eroso valorazio bat, irabaziak eta kostuak nolako egiten. Zorra zaten dute. Zarritan entzun dugu, zenbat eta mundia hau estadu bat hobe. Zuetako asko igual, aierrean eta lan indezuenean, badegizue, makina bat martxan jartzen zuenean, deneko pieza oso garezki atertzen dela, baina eta pieza gehiago batera, irada luzeagoa, edo diruak argitaratzen duzue, merkeo batean. Teorian horren arabera, duen estadu bat bakarrik ere balitzen goitzak ez zoriontxua, ez da kasu bat, ikusten egera gero da zentu. Baina aldi berean, konsideratzen dute estadu baten hau daitezkela, heterogeneotasun kontzeptu. Baina heterogeneotasuna ditzen dute, distantzia geografikoa, oso ondia dira eta zaila da hor manejatzea. Distantzia kulturala, hizkuntza bat baino gehiago daiteke. Dizu kontatuko, baina zuek dakizu euskera, Espainian bigarren baina hizkuntza daude. Konsidera bera, horrela jarraitzeko ez badauka. Distantzia ekonomikoak, sarritan ditumo zenuten, Gaia Piparraldea beratza dela eta egualdea pobrea, Bolivian gerratzen da mendebalde eta ekialdearen artean. Eta laugarren heterogeneotasuna ditzen diote heterogeneotasun ideologikoa. Madrilen bertan bizi diren bi espainol, oraindik ere errepublika eta frankismoaren arteko talka horretan dabiltzen. Ez da interpeska nazional bat. Bere egiten dutena da, ekonomia irekitzen den neurria, orduan bada kasu bat horietakoa, asko ere dependentzia gutxio daukazu estadu handiekin. Hori den ikusi dugu, Espainia eta Euskal arteko zerretatzen. Eta, beraz, zerreta estadu gehiago kontua, mundua bera demokratikoa bat dela. Mobilitasun kontua daukalako, beraz, integrazio ekonomikoa, desintegrazio politikoaren. Eta katetik dutean, zenbat dago mal gehiago Bartzeletasun gutxiago, ez uste kontrakoa da, eta guain ikusten dira zen dugu. Eta etorkizun horren burbinean, separatismorako joera hori areagotu. Estatu berria sortuko dira, oso normala da ezela. Zergatik ez euskara batek erabaki dezake eta katalan batek ez. Hori egun bazen ekurpak izan hartu ez dira. Guela gutxi, entzuko zenuten, etxe gabetzen kontu hortaz, Espainiako legedia ilegala. Las empáticas y se escribían porque hay que más interesa para lo que tenía de quién era ese exacto y la político que se llama los demás no lo que ya no sé acorra la llamar la huida corralito político va a tener una cosa porque el ejército que tiene mucho en de nosotros eta bueno eskatu zuten dena urteko izango da liburu batzu baten dituzte
eskatzen zuten artikulatu eta idaztea, eskolestatu bati buruz, eta hori ikuspegi ekonomiko niri estatu txikien inguruko gogoeta txiki batzuk egitea. Orduan, estatu txiki edo eskatzen abantaila batzuk teorikoak eta praktikoak. Eko dizut, azkarren, Islandiaren kasuan ikusi dezuek. Estatu txiki edo katen abantaila da barne koesio. Bizentzutan, alde batetik kulturala, aurrek eskoletan balore berdinak ikasten baldin badituzte, errezago da gero herri horrek aurre egitea. Eta Islandiaren da Islandian, eskoletan horrek garrantzia ematen diote gero herri bezala funtzionatzen. Kohesio ekonomikoa ere bai, normala ez da txikietan dago indikadore da Gini koefizientea deitzen zaiona. Eta horrekin erotzen da aberastasunaren banaketa herri baten. Bai, entzungo zen duten herri batutan oso jende aberatsa dagoela, oso pobre. Ez da, Mexiko, Estatu Batuetan, edo Brasil. Eta Eskandinavian adibidez, Danimarkan eta asko zure parekatu dago aberastasunaren banaketa. Hori ez da txikietan errezago da lortzen. Irekitzetazak egin ditugu esportazioak eta importazioak. Espezializatuagoak izaten dira normalean estatu txikiak. Eta gehiakorragoak makina errabintaren kasu eskolarria ez da kasualidadea. Mundu azkar aldatzen ari da, eta txikiak aldatzeko malgotasuna handiagoa dute. Handiak izaten dira asko zure maskotutikoa dago, defensa gastu txikiagoa dute. Eta igual, txetik datu dut bego izkizu egin, ze portzente gastatzen den defensan da zerbaten. Eta txikiek duten gauza hau bat da, experimentatzeko horategi oso interesgarriak dira. Eta bi daigeko izkizuet. Austrian, euskara zazpizuz, 8 milioi biztanle, sortu zuten langabez, epe luzeko langabezi funtsu bat. Eta zer dut ezun, Austria deneko lauko langabezi horita zertak. Bueno, revisoreak dira. Hori, baizpar egin behar bat. Espainia zaiatu ziren antzeko zerbait egiten behar zen dut. Partidurik ez dagoela. Danimarkan, dituzte bi gauza oso interesgarriak, bat apetzen dutena malguzio emotasun, hau da, langileek eta enpresen arteko alafakorri batzuk egitea, apustua zigurtatzen dizutela, baina egokitzen zela eskariaren arabera. Hori konfiantzan oinarrituta dago, pero enpresa eta langilearen konfiantzarik dago, Danimarkan ere, beste sistema bat, Madrilen, sekula kontrolazioa izan zen, irabazien banaketa. Enpresa batekin ez dezu dirua, zati bazen, kapitalistari, dirua jarri denari, arezko baitzeko. Beste zati bat, langileen artean banatzeko, eta zati bat, etorkizuneko inbertsioak egiten. Hori publiko berrietan betiunek ez dut ditu, eta gauza zara, estatu txikiek abantaila teoriko horiek eta badut, hori nanduta dago eta baina ezke praktikara eraman da ere, nire ikusten duzu errankin duko bat, karkontuak funtziuzte irizpide desberdinak, herri baten aberaztasuna, nire ikusten dugu izagarapenaren indizean, hospitaletan, kultura, ustelkeria kasuak dago erakunde bat Transparency International deitzen dena, eta egin dituzte errankin bat. Jakintzazun ez baina ustelkeria baina kozuan eren pareko. Ikerketan zer errankin dute, negozioetarako zer erraztasunen duten, eta lehiakortasunen eta kompetitibitasuna. Ikusten baina zuen, amauz dara joan egiteko larroiko txikia, edo oso txikia. Solidea handia da, nola dago zentzua, ranking guztietan, ez da idealena edo gogien funtzionatzen dutena hori izan. Eta askoz gehiago daude, ez dutenak ekarri. Langabez intasari bajuenak edo batun daude Holandan eta Austria. Solidea handia da. Hirugarren, azarritan entzuko zuten gauza bat, ezke independentismoa edo separatismoa insolidarioa da. Solidarioa, zuzudirikoekin nahi dizuten izan ezu ez. Zaharai laguntzen egin duzu, zuru ikustu duzu. Eta aradun, ranking bat atera zuten, estatuek nola konpromisoa hartu zuten bere aberastasunaren deneko 0,7 ematea hirugarren munduari. Baldintza hori betetzen duten bakarrak direla Suedia, Luxemburgo, Holanda eta Finlandia, Laura bakarrik ziren. Precisamente estatu horiek dira oso solidarioak, ez dute betetzen behar jarraitak irizpidea, ez dut kontatuko Kiotoko protokoloak eta irizpideak ekologikoak zegoetan. Eta gehiago, alde zuten, indikadore bat oso interesgarriak barnez horretasun gordinak. Igual norbetek entzuten horreko dutaten, lista dira bat firmala eta bizilenak eta esan zuten. Guretzen importantea da, ez da kualitatibo bat, ez materia. Gertu inbarran, unista bat entzago kontitzak egitea soluzio izateko arrazoi badela.
eta zeitez etxerria eta galdetu bertizkara ikostena zoriontxua egin ala ez. Baina gaita santu eta, orduan, karo, irizpide batzuk naturarekin harmonien bizitzea, kaba, animaleia bizi baldin bazea, zoriontxuateko motiboa izan daiteke naturarekin harmonien bizitzea. Kanada batzuk hartu zuten kontzeptu esan zuten horreko azatoriek hartzera, Europa, mendebaldera, segondario da hartzen. Britainia Mundial eta Frantzian hasi dira inkestak bazatzen egitarrei galdetzen ea zoriontsuak diren. Eta nire zuetan nola denutzen da zoriontsuak zean ala ez. Dobe irizpide batzuk, badidez, kultura zenbat gastatzen den zure herrian, zure bizitza soziala noraino iristen den. Politikoki zure irizpideak zenbaterainoko balioa daukan, horrek solotu dago zuen gaiarekin, orduan, igualmente konturatutara, zurietan jortzen zuen inkesta bat, zoriontsuak zera negatiko, digitaminatik, erantzun barko dugu. Oso datu interesgarria dago, zenbat dira gobe, hori ikusten kontatu duten mito bat izan dela bizi guztian. Hor ikusten ari zeate, Suedia Danimarkak Finlandia Norvegia gaina errepikatu dira, beti berdinen dira. Eta gauza oso lotuta daude, unek eskola mundu egiten bat dute, normalean, berrikuntza asko dira enpresetan, sortzaileak izan dira, eskoletaren baldin bat dume, eta hori dut Zelanda berria, ez da bakarrik Europan, Europatik kanpoen Zelanda berria pentsazue munduko beste puntuan dagoela, eta hori ere da munduko herrialderik garbenetan, korrupzio gutxien daukana. Zoit ez hori Madridia esplikatzen. Singapur, asiatikoak dira, beste kultura batekoak, ez da bakarrik Eskandinavien betetzen dela ere hori, ez munduko horreko askotan. Ekologikoki hori gertu egin, eta gola indikadore bat, aztarna ekologikoak ditzen duten da. Eta munduko horrekin aberatxenak orduik Kostarika. Kostarika dago mila biztan dira euskara. Zuntzeko ekologio oso importante izango da, noski. Arreidura sortzen du izatea, munduko horrekin aberatxena Kostarika dela. Bentze, oso asko oso interesgarria dut ikusteko mundimena egoazten goz. Venga, etxetan. Ez da baina. Erudito dato segunda bilen da, sorte txarra esan dugu, estatu frantzian eta estatu espainolean, kultura politikoa oso batzu. Intxia da bidez, Eskozia edo garai batean Irlandaren kasuan, ez? Thatcher Andreima, bere garaia, bota zuen, bere etzegoela egilaz ere, Irlanda batu datasunan eta ez dut. Irlandarrek baiezkoa eman ezkero, berak ezin izango zula kontra. Oain, gauza bera gertatzen da Eskoziarrarekin. Kontserbatzaileak daude gobernua Londresen, eta haiek ez daude ados, haiek esaten dute, eta haien kanpainaren leloa, ez? Elkarrekin hobeo, eta unionisteren kanpaina. Era etendean esaten dute, Eskoziar gehiengo batek esaten baldin babe, independentean dutela, haiek ezin dutela oztopoa jarri. Hemen aipatu dituak kasuistika, ez dut onartzen demokraziaren ikuspegi zentrala, are gehiago, izen olako aberrazioa sortzen dute, gerra, konfaldi eta lagu pertsonaiek botatzen dutenean, independentzia boskatzerakoan, edo independenzia eskubideak egiterakoan, estatu osoa boskatu da. Edozein jurista ematen duzu eta fenomeno da. Hau ez dauka kapazitatea izantzeko ezin da, ez da posible. Eta mantentzen dute. Eta horregatik esaten dugu, zen bidia sana ematen dizu puli bateraino hori. Pentsa, Britainia Handiko kasua parte da nahiko bitxia. Daude ez da baitatzen, eta Londresetik esaten dute Eskoziarrei, ateratzen bazatete hemendik independentzia lortzen baduzue, Europatik kanpo dute, Europa batasunen kanpo osarete da. Era berean egin dagoen gaindatzen, erreferendum bat, haiek ateratzeko Europar batasunetik. Bruselasen daude esan zaukazien da. Alde batetik baldintzatzen besteei, eta zuek ere apostua egiten ateratzeko. Hori da, kultura desberdina. Kultura desberdina, herri izan gauetan, gertatzen den moduan, era natural batean eramaten dute olako harremanak eta olako konfigurak. Eta hori izangoza puntu bateraino egoera ideal bat, esan dira, beste. Gero, bago katalanez, atera duten dagoela gutxikuru bat, da, Elenda ez Hispania, katalan ziraguntzea oso bat. Eta gaina hemen egiten dute
apunte batzuk, ez? Eta bata da termino bat da oligarkia dela diplan, eta behin eta berriro errepikatzen du, Estatu Espainola sortuta dago hortik, oligarkia batetik, eta oligarkia bezala ez du egiten du evoluzioa. Mantentzen du eskema bat garai bateko kuadroan, argazki batzuk oso bitxiak, ez adibidez, trenbidearen sarea, 19. mendea. Katalunia ikusten duzu, gune industriala, populazionaldekin gune nagusia, zenolako sare potente osatuta dago. Madriden zan, erregiaren palaziotik palaziora, besterik ez. Garapen oso markatuta hori ez, ikuspegi oligarka batetik, ez dute inungo aurrera pausorik egin, eta helburu honetan oso azaltzen da, eta zoritxarrez, atokatu zaigu gure burua hemen kokatzea eta hemen argudioa ateratzea. Hor, ez egin, bere gunean, gara da igual zueke, ez egin dut pasko duten, ez egin, nabarra dut ere eskatu zuten abako txosten txiki bat idaztea, egia ekonomikala independente ez dut txikiak puntu bat, mazioez, txotek gai parkatu izan dut. Besteak beste interesgarria denanetik ikustea politikoki oso joera ezberdineko jendeak idatzen dut, beste garraztanetik, Eliumetik, iparatxik ere idatzen zuen, esunetan boskatzen ez dutela, Espainiako sistema, eta are gehiago, dela utxen txosten bat dela zen, berriak zentuak nahi panen eskuta, Universidad Carlos III Madrileko dizuten ariketa kuantitatikoa, zenbakitan, dira eskontziotasun herriaren geretzen komuniztik, gainezkoak egizten. Unibertsa dago, horrekin edo bihentzea horra, teoria eta praktika kontra bihurtu zaien. Azkeneko erremedioa euskate hori egin ejerzitoa eta egin konstituzioa eta zentramentu gehiago ez dizkin. Gero, honek bizat ez da behar nahi esan egin ari asko dintzazk honek, merezi dute dut nireko batasunen barra batekotea, edo kanpuan, errodazioen artean ere ez da behar kanpuia, euroa bai, euro ez, Euskal Herria paradisu fiskal bat dituko honek txipero bezala, zeratzatu bolitzake, problematika oso zabal. Joritxea, igual, inikitzen nahi dugu, zuen iniziak, parte hartzeak ere. Eta bueno, ideia mota itxugu, ez ideia faltanean. Ideia zakonduei, egun bat edo bestean, lehen energiaren aipatu dut txintek, eta egolaztu izan hori komentatzea, badakizko egin nahiko kodea portzen dagoen energia berriztagarrien arte. Igual berda, zuetan bateriko lortan Santoniko da, Katalunia zuzen zuen energia, Nafarroa usted energia gas, Guaycoyer incluso de esos dos de cooperativa, consumo cooperativa, los centros de electricidad, oligarquía de las corporaciones, las élites extractivas, a nivel sector eléctrico de España, esos punchitas de agua, Europa guaizeak datoz, autokonsumoaren alde, zuen etxean, jarrizak zuela eoliko bat, voltaiko bat, zuen energia nahi zuen errolazta, zuko formatu hori, zuen energiaren jabe izan. Eta ez, tariferut, zuen bakoitzea pagotzen. Nahiko mobila politxea dago, eta Espainia ez da usatzen urratxuri ematera. Izan ditu bia salaketak, erreforma energetikoa ez egitean. Atzeratzen. Autokonsumoaren aritik, apagantzen ditu hor da, sortuko bat zekutzen, ez un energia baino gehiago, zarea ez saltzeko aukera izan zen. Eta hori da, energia demokratizatzeko sistema. Energia behar bada, munduak gerran gehien sortu dena, petroleo munduak eta zerratik Irakien eta Kurdistan eta Karzera guztiorik da. Eta baliabide batzuk guztiak da izan, mundu guztiak dago, dira gauzei demokratikoa. Zentzu bada, hori egin ateratzen. Baina, hori ere, beste bat izaneko ditzen. Eta, bueno, zuetxan bada. Eskoziaren kasua da, gutezio eta horrekoan, jakolitik baita. Badakizue, Bretaña bian, dutela idatzizko konstituzioa.
kontsumoa. Hori oso bitxia da, ez dago bidatzita, eskuzitzala izan, eta Espainia izan. Eskozia, asmoa daukate idatzizko konstituzioak izan. Idatzizko konstituzioak izan nahi ezken, nuklearrik ez dute nahi. Inglaterrako armadak, submarino nuklear asko Eskoziako guztetan da, ez dute egin. Asmoa dute doako eskuntza, eskubide moduan jartzea, eta etxe bizitzaren ere bai. Beraz, eskubide soziala, gastu soziala behin ikotetan azpiran konstituito bezta, ze inglesako klasistak izan dira beti da. Dira kriketea jokatzen zuten eta futbolea jokatzen zuten langileak eta historia politikoa jokatzen. Horren Eskoziak baina egula gauzat beste modu bat ere egitea. Adibidez, Irakeko gerran kontra zeuden, nahiz eta Blairre Aforeseko argazki famoso hartan ateratzen zen, eta Eskoziak esan zuen ez dago ikusirik, ez dago ikusirik horrekin, beraz. Kiotoko protokolaren arira, Eskoziak alde egin zuen, ekologik egin zuen garen, eta Inglaterrak ez zuen sinetu, eta jauniak ez zuen sinetu nahi izogar. Baina dira halako eztabaida sakonak. Gai potenteak, energia nuklearrak eta sistema unibertsitatea doakoa da Eskozian. Eta bertean bian oso garestia da. Eta inglés asko, da hori txinteko zondo daki, Eskozia independenten aldi daude, ez dutela oso garestia ateratzen zaila, bat daitezela lehen bailen. Hori da beraien kultura, eta inkestak izan dira, eta Inglaterra portzentai altuago ateratzen da independentzian Eskozian baino. Harrigarria da, baina hoa da. Dena bere esplikazioa. Haiek errotzen dira izantitan, hau da, beti izateko dira bai katalana, egin bat, euskaldunok atela piskat zama izula izango basan, egon batetik bestela da, izango dutea da konseikestez, ez duten hori egiten, nesiramente haiek kontra esan dutan egotzen dira egon bat bai bestea. Eta Eskoziaren kasuan ere hori gutxia da, esaten dugunean independentzia sortzen denean, estatu propio bat sortzen denean, horrek ere baldintzatzen du aurreko estatuaren etorkizuna, baina oso ona da ere, adibidez inglesentzat, gaur egun Britainia Handia ezin dago. Ez da existitzen, berez. Dagoan historikoki gauza bat, batzuetan mantendu nahi dute, baina inglese nahi baldin baude etorkizunan hobeto erabaki gauzaketari komeni zaie horrekin amaitzea. Gaur egun, Westminster Parlamentuan daude eskoziarrak, Inparekoan Bakuak, Galeskeak, inglesak ez. Eta eskoziarrek daukate aukera erabakitzeko Inglaterrataz, inglesek ezin dute erabaki eskoziataz, zen Eskoziak parlamentu propio dauka, autonomi barnean, baina badauka. Orduan, inglesentzat ere, Eskozia independente bat, ona da. Espainolentzat ekonomikoki ez da izango, baina bai agian, da momentua gaien ikusi dugun argazki horretan, demokrazia eskatzen, berrantolatzeko haien etorkizuna behingoz, era natural batean eta erreal batean, momentu horretan ez dira bizitzen egoera erreal batean. Eta hode, txiporik, garai bateko oligarkiaren txiparekin, eta muntetzen, estruktura estatal bat guztiz partxua. Hor, lehen betxenek aipatu du ez egin, pareko aldekoa eta zendolako kontrasta den. Jose Azurmendi filosofoa, zaten zu eta zorbiako diosula zala. Eta behin nola pixat, teoriatzen horren ingo esatesun, Europan azken batean bi eredu kultura da. Bata da, pareko aldekoa noski, sajoia, germanikoa, nolako zerbait. Eta horiek oso ondo bereizten dute nazioa eta estatu. Zuk hartzen zu Alemaniako pasaporte bat, eta ez du jartzen nazionalidad alemana. Jartzen du pertenencia al Estado alemán. Zu hiritarra zea. Eskozian, eta erradetan rugby eta futbol selekzioa dute bateria da zoia. Jartzen dute esko Inglaterran kontra eta horretan ikastea ez dut gangardu. Eta beste eredua da frantsesa, jakobinoa. Sortu zuena, nazioaren kontzeptu abstraktori denominada hiritarra. Horrek programa sortzen dira, esaten dute lagunez, que la única nación es la española. Horrek, esaten dute, Katalaniako estatu dute, baina guk ere bai. Horrek, sortzen dute alako fikzio bat, Frantziatik datorren eredu horretak. Frantzia ere gauza berdin egiten da. Horrek, esaten zu, nolari egitu ezu dut bat, oinarri horretan, horrek gaina. Bi eredu filosofikotik oso dut gainean ikusten. Eta, Espainiak eta Frantziasko oso garbi daukate. Ezin dute onartu izaki batek erabakitzea subotu politiko izatea, izan ekonomiko izan, edo bertu nahi duten, eta Kataluniako urrantxoki garrantzitsua da horrean, eta egiten jabe izan nahi dutelako. Eta Kataluniako sozialisteke, nahi zer kontra hori, baina onartzen dugu
gutxienez erabiltzeko eskubidea badutela. Urratz txiki bat, nire hori egiten enteratu. Eta badaude erreroi milion kasuan ikusten, erreroi milion, PP-ko tipo bat, konstituzioan aita edo fundatzen jo egiten horrematu ala ez da, eta berak esatzen ez, Espainia ez da inoiz proiektu serioak izango, herri-terri galdetzen ezaien bitartean. Filosofo aleman bat dago, Jürgen Habermas, eta horrek dauka oso demokraziaren kontzeptu edo definizio oso bitxia, ondo interesgarria zen ditzen, ez berak esaten du. Lau baldintza daudela demokrazia izateko, bata republika izatea. Monarkia basea geizki azten zen, erregea nahi badezake eta inorrez nahi konturik eskatu geizki azten dira. Bigarrena da, hiritarrak libre izatea. Esatea zu, eskubiko daiteke libre izatea zerren, egunkaria itxizu estadu batek, nintzen askatasunen segurtzen duroka. Egin zuten, oinero horretak gabiltza eta zer eta ez da. Hirugarren baldintza zen, hiritar guzti horiek berdina izatea, Frantziako egalite. Karo, guk euskal hiztun bezala badakigu espainol hiztun batek eta euskal hiztun batek ez gara berdinak. Hori da, oso evidentea. Eta laugarren baldintza, eta bera importanta esaten du, estatuaren zati guzti horiek beraien borondatez eraki dute proiektu amankomun hortan parte hartzea. Guri ez dugu inoiz galdetu Espainiaren zati izan edo gara ez. Dela 500 urte eta 800 urte Bizkaia eta Gipuzkoatik eta Sizirenean okupatu dituzten da, kau. Ez guri dute galdetu segitzen zaigun, denozten izan. Eta, karo, berriz ere sartzen gara trampa hortan, entzuten diozu, PSOEko jende asko izatu dute, ¿cómo? Pero si cada 4 años os estáis autodeterminando, estamos preguntando a ver lo que si nos estás preguntando, si quiero lentejas o alubias, y yo no quiero eso. Entonces, claro, bandera ya, bere egiten baldin badute, ya trampa egin zuten. Eta, claro, oso kontua izan daiteke gai, esatean parte hartu beharko ditzakeen hauteskundeetan ala ez. Ze, claro, sartzen ez dira beraien trampa. Hori ere, luze, Nik ez, mundura behiratzen dugunean eta hori abezik egin, hori bilurain inglesak eta sonak direla eta hori guztiak ez dira espainola baino hobeak, azkarragoa bai, baina hobeak ez dugu ez. Kultura batek herriak sutxitu baino baditu munduan zehar, kulturako Japona izan dela, eta horretik horrein ere Palestinan eta milekin nola jokatu dute eta hori guztiak beraiek izan dira, ez azkarragoa bai izan dira beti, eta horrein ere beldurra dut, beraien eskoziarekin eta bako katzelari beste asko jokatu dute horrela, eta zerutela inkluso agian erreferenduma bera ateako dela, eta gutxinez modu azkarrean jokatzea eta datorren urterako jartzea erreferenduma ere, igual izan dut esperantza bat, erreferendu hori unionean mantentzaren atekoak, erreferentzaren kontrakoak ekabaziko dutela. Gero, sorpresak ez hartzeko ere bai ez, eta guztaren mundu dagoela mundura begiratzea, baina gure bide propioaren gara dugula Euskal Herria. Eta hor bai, zalantza bat, niretzat, klabea delako nazio bezala egiteko bideak eta hori lurralde zatiketaren arazoari gainditzea. Eta hemen, esan duzue, eta hori da, Eskoziarekin adibidez, eta beste batzukin ez daukagun arazo egitua ez, nazio errekitzarako, eta inkluso azterketa ekonomiko egiterakoan indizia guztiak, lurralde zatiketaren araren asuntetan nola aztertzen duzuen ezberdina dira. Aipatu egituz behin bat, indize, ikusiko magnitu bakarrik Nafarroan, munduetan langabezia, pobrezia tasa, bazterketa soziala, Nafarroan askoz ere handiagoak dira, beste gutxinezko badeko beste lurraldeekin konparatuz, eta hori da ere bai, Nafarroan azkeneko urteetan egin den eredu ekonomikoa, sektore ekonomikoa, Espainiaren antza gehiago duelako, horretarkia erosek eta hori besterekin. Ordanik hori da, gaindegeak egin duen bateak, esaten da, hemen sortu den industria eredu eta hori da, bintekoa, kanpo kapitala sartu da, irabazi duenean bideo oso ondo, baina irabazteko bideo gehiagoak inbertu dituenean hortik kanpo, joan egin bat hemen langabezia utzi du ez. Nola egin dezakegu momentu honetan, herri bezala, lurralde zatiketa honi buelta ematean hasteko eta koxorako ez ditugun indarrekin, ez ditugun jakintzarekin, daukagun ditugun bitartekoekin, eta hori... Egia da, guk ez dugula oso kolore jarri izan nahi ingresago dira butuko nire konspiente naiz, eta ezagutzen ditu pixkat, zehan da bat egizien da. Nik ez, munduen historia eskatzen nahi nahizu,
eta imperialismoa zentzit egiten denean, imperialismoan kontzeptu oso zabala da, baina bi imperialismo mota daude. Batzuk dira aldi batekoak eta beste batzuk beti erekoak, eterno. Hau da, inglesei komendi izan zaienean, eta kasuntan komendi zaielako hori dute, ez dira besteak baino askoz ere eskuzabalakoak, eta garai batean, imperio handi bat zeukaten, eta zenbataldu gehiago eta hor, ez egizan bezala, baina igual egitxik edan momentu ez dut, igual eskoziarrak tragata egin dute ez, bere egintzako uste dute garezteetan ez dira eskoziako bajunta. Espainia ez dugu mentalidad hori, Espainia nintzako zuzera mendeko bat. Bere nintzaio, komendi zailo dut komenditola, eta horreak lehen naikatu egun konzeptu hori inklusio eta estraktikoak ez. Erren batzuk, ere posibilio lakoak, Espainia negozioa zioetan aztea, nik zute gora hartzea. Nire ustez, gero bat. Eta horren zen, Madrideko kongresuara eskutea hori da, oso balusio lurraldaren kontua egia da. Egia berra da, datuak biltzen duen esfortzu egin da. Oso behigarria da adibidez, mugaz gaindiko operazioetan teoria Europako Batasuna horretako dago, Baionako Merkatagamaren eta diagnostikoa daukate akordio bat. Iparraldeko eta Gipuzkoako enpresen arteko loturak eta zea sinergiak eta bilatzeko. Nafarroak berak, Nafarroak zeak ez zuen nahi izan parte hartu proiektuetan. Ez da Europak eta arrezen izan nahi. Horren arrazoi egin dut. Proiektu politia sortzen ari dira, adibidez, horren ari da Baiona eta Donosti arteko elkarlan horien ondorioz, sortu dute kluster bat, erraldeko eta baleko enpresen artean, silikona likidua sortzen. Da material berezio, aplikazio kontratuak eta elkarlanak ondorio bat. Eta bera da, pixkanak egiteko gara, horren ari da gozak dut. Zubero bat nahiko movida politia dago. Zubero beti maskara egin eta pastu egin dara zoitzeko, baina industria itxin da banago. Gari bide urratxek ematen urbiltzen dut egualdeko ekonomikara. Zoritxarez, Nafarroa nahi, beti apartikoa. Eta baina ezke hori, jana horrak inbergotu dut gara kasu nabarra. Ez dira, hori hori oligarkiaren barroko zera, baina zerratik jana nabarrak, Federación Basko Navarran sartuta egon da, zentzu zeukan anariekin eta aztea azkenean kaldetuak zure izan zera. Nafarro kalde hindu, atentzen zati bat. Eta Kutxabankekin, horretxe bat dutza, ez? Kutxabankekin kasua, Andaluziako kutxa bat, matxotatea zanatzea, ez bakarrik autodeterminazio erabatzen duzun individual, ni beti defendatu dut. Gure bidea izango da propio, gure Euskal Herriko bidea, nera esan zen dut. Honetaz, konponbide garaietaz, juten gara beste tokietara ikusteko eta interesatzen segun hartzen dugu, baina kontestua eta konjunkturak desberdinak direnez, gero ere irtenbideak desberdinak izango dira. Hau zurikin eta zer izan dugu ez, adibidez, Irlandataz, aspalditik loturak eta nora etenatuko dute, Inglaterraren adibide betzela eta sei duten Afrikan eta nahi. Eta gero, egia da, hemen ditugu dugu errealitate administratiboa. Eta lehen aipatu dugana, niretzat bide bat, bide natural da, asteaia jorratzen eskualdetaz. Guk bero, zeren etxaila aregua handago. Nahorrazten ikusten da hemen nabaritzen da, baina Baskonadazetan oso nabariaren aspalditik adibidez Bocento taldearen lana. Jokatzen dute kirolarekin, jokatzen dute oain Kutxabankenekin ere. Ateratzen da diaren asko esanen, bizkaitarrak etortzen direla ez da gizet. Bizkaitarrak esaten dute gauza bera, oain Samanez berria. Osea, azken finean zer egiten dute, lurraldetasuna apurtu. Urratzak ematen direnean, aregloan munduko ditu bere fitxa. Orduan, alternatiba asko daude. Barita magikorik ez. Baditugu gauzak ikasteko, adibidez, Kataluniaren kasuan. Kataluniaren kasuan guretzat balio, netzat ez. Bai lagia nola egiten ari diren gauzak gizarte mailan, hau da, zer lantaldeak sortzen dire, zer loturak eta bat, baina Kataluniaren egite printzipatez aurrera egitea. Hau da, Baskondadas bezala hitz egiten dugu, Euskadi batzuek esaten duten bezala, Eskundi autonomoarrek, hartzen dugula gure lurralde bakarra betzela. Horregatik, ez digu balio hango
adibidea horretarako, baina bai ikasteko adibidez, hori ze formulak erabiltzen dute, gizartea martxan jartzeko. Eta dago gure postura, datu ekonomikoak, datu politikoak. Gero, ezin dugu gastu, euskaldunon hizkuntza euskera dela, eta hori da, aman komunengoan gauza komatxunaren bakarra. Hori ere erabili behar dugu. Egia da, bai komunitate foraldean, eta bai baso gara, daude interes asko eta asko mantentzeko gaur egungo estatusa. Baina, aipatu ditugunean hori guk sozializatu da duguna. Errealitatea hobera izango dela bestea. Eta hobeagoa izango dela nafarrentzat, baskonadakoentzat eta iparraldekoentzat. Ez da erraixa, eta horregatik, esparitanik ez dago. Hor, niri, garretek edo izan zait, nolaz ez egiten, ematen bat herritan nola zuen, ez da, jendeak datzen gure impresioa eta dizula, ez hori teoria oso politia da, ez da, ez da dut txikia, ez da, ez da, baina ez da berreu, ez da, ez da, pikat impresio horrek edatzen zen, ez da. Eta, hori, pixeta zertzen dut ezu gauza, nola funtzionatzen dut taula, momentuki izan dena azkeneko etapa egin. Osa, zu, egintzazu pixatatzeraka, insumizioaren fenomenoa ezagutu izan dezu gehienok. Entzat, harina, usten egin jendean nola, gehienok. Lehenetze horrelakorik eta azia. Bueno, insumizioa egin zera duzu, kabaleniko laura kartzela duzien. Egurra eman, eta ez da egizako, ez da, karo, egun mina insumizioa euskasunean ja problema bat egin zai. Ez dituzulako egun mina gazte kartzelan sartu. Hori da, eskandaloa aberrazio mundial. Eta azkenean, presio batik legeak datu edo izan zuten. Eta zorionez, gure semealare, ez dute zuda euskara behar. Hori apsia progresio. Ekonomia daukan gauza bada, egun dira aldatzen dela eta da, normalen ekonomia horretik dihoak. Zu kontsumitzen duen gauza asko ditzazkezu, superrazioaz daukazu, dizunan la española, dizunan la navarra. Zuko aukeratu dezu zeroz edo zerretez, eta nik izan dezaten bulkatutu berri ganitunan la española. Nire izan entzai bat eusutzen, txumora dobe, zidezu. Eta, esate baterako, adibide praktikoak emango dizuet. Loteria española erosteko lehen badago, ez. Eta zeratik erosten dugu eskolean beste loteria española. Zegero badak dugu egin zaik duten, ez? Estatuak ematen du zati handi bat, eta zapa, egurra emateko. Eta hemen jendeak erosten du Espainiako loteria, lasai esku bat. Eta inkluso galtzen ateratzen gara, tokatzen denean ere, egiten duzu balantza bat, zenbat gastatu dugun da, zenbat irabazten dut, eta galtzen ateratzen gara, tonto izan gara dauka. Eta zeratik jokatzen dugu loteria Espainiako. Eta noretek esan dut, hori apsa folklorea, loteria ez egizan ez da. Guazen pixati dutzen, da, zaila jarriko dugu, ez, desobedientzia ekonomikoa eta nora itxe egiten. Zergatik ospatzen dugu konstituzio eguna eta pilarika eta la raza espainola eta ez da egizan bat jaioa. Osa, teorian den daude konstituzioan kontra, bero jai egiten dugu, eta zentez kontra, dukizio masokista gara dugu, ez? Behin godatzen egin, izalako zera batean eta gai horietan egin da batean egin da. Joe, baina zen den problema, umen eskolako autobusa. Eta zen den, osa, gure metzen problema egin da, umen eskolako autobusa. Claro, es que txoferra erokaten konbenioa, odanka bai, un total lanera juten baina, edo ez dira juten ez erba, kriston bidu de un porratu den behin dago ez da, esan du, zetortzea gara. Bueno, eta zin dugu, ez da, gure jai nazionalak antolatu. Eta esate baterako, abenduaren giruan, San Francisco xabe ospatzen dezu, euskararen eguna, ez dakiz zer, hori konzatu beharko nintzen, Gazteizko parlamentuan jai nazionala izatea. Eta kendu, hori nagusi estatutuaren jai esartu ziduten Patxilopezek eta kompainia. Ze ospatu behar dugu. Nola entzen jendeak kaleratzen esan izu janekoa dugu, Eta hori norretek esango du, baina hori hori nire pixka folkloren egian garron gelitzen da. Guazen pixka zailago jartzea. Gizarte segurantzak izan gertatzen da. Zeratik esaten digute, esas es pensioak eta hori defizitari izango litzake. Euskal pentsio sistema defizitari izango litzake, azkarrazkoan emango lehukete. Transferentzia. Eta nire akidala hori, gerrikako estatutuan ere, idatzita dago. Eta hogeita marrotean bat eta ez dut astirik izan. Astirik izan, hogeita marrotean ez astirik izan. Torroka izan behar daukako, ez? Eta, gero, sindikatuak ere oso, pankartan ez da, nik ez dut inoiz entzun, adibidez, elan eta lan eta proposatzea, ez dugu Espainiako gizarte zegoentzua behin dugu, punto pelota. Ez? Hori izan bintzak insumizio kolektibo bat. Eta, ados jartzea, langileak eta enpresen eta izu gira, erabaki dugu hilabete ondatik aurrera ia, gure pensio sistema propio eta gure langabezi prestazioak eta zera martxan hartzen. Zer ez dugu egiten. Ez? Eta hori gainea, eskandolat izan bintzak Europa oso, eskala bartzen diozula sistema osoa. Sistema nahi duen gauza bakarra da egun portasuna, gauzak izaltatzea.
Oligarkiak eta estraktibok eta beti berdina da. Urratxoak ematen eskoltatzeko, traba jarriko izkizute. Baina traba handia jartzen izkizuzu, azte batean, indarra jokatu gara zu. Puntxoa hor ez indargunean, kaugunean, ez dauko behindar eta oso egiteko, adibidez, loteria, Espainiako loterian aurkago kanpainoak hain zaila da. Hori gauza baldo ditek, ez da kartelik ez zurean. Gauza txikia dira, baina hortik hasi da. Detailetan, egiat. Udalbentzak goin dela zeitzen autoritatea zuen, Josueleko nortasuna egitek, bako karnet txiki bat, ez? Horbatzuk dugu Josuel, ez da bueno, karnet horrekin nik probatu izan dut. Zuzoaz, Gipuzkoako Foru Aldundira eta balio du sartzeko. Orkezen desuelitu zen dut, eta eskandatzen dut ez izan, EITB-ko estudiu dukarazoa eta ez dizutu uzten pasatzen. Hoi dut nospi baten, esate zu, hombre, hori eskizofrenikoa da. Noragoaz, ez? Venga, gauza gehiago, dugu eta. Martxan jartzen denean, hori programatu behar dugula eta ari ditu behar dugula ere, agindua mugituko dala. Eta mugituko da, gakin moduan. Ofentsiba osoa eta zabala. Kataluniaren kasuan, irailetik honea oso nabaria da. Frente guztiak egitita daukate. Frente mediatikoa, gortuta goderia bakarrik kaberna mediatikoa. Gaur kaberna mediatikoa komunikabideetan Estatu Espainolean da, diatan. Kabernakoa. Badago frente ikusio ustelkerik kasua. Oaliko ondio, futbol, baina dira kasuak oain dela urtekoa, eta oain aktibak dira. Erabiltzen dute polizia, adibidez dago, Feliston desenbarkoa gu hemen ontuta gaude, eta lagun katalan batek esaten ziren horretan, beti egon dira zain, gu jasotzea, refusiatu bezala, eta oain daude haiek ere gu ideka. Presioa kasua dira da, frente guztiak, hizkuntzak egin, zer abratzen da Euskal Herrian, lomzen buruan. Ez da, eragile sozialerik ez dira mugitzen. Kosutan modo bat, aman komun idazteko testu, ez da logikoa, Katalunian eskola guztietan, eskola publikoetan, eta baita ere kontzertatuetan eta pribatuetan, badago kriston kartela eta zeinera. Tot sons eskola. Udalerrian gauza bera. Eta hemen, zoritxarrez, oraindik ere, ematen dula, odako ofentsiba baten aurrean ez garela gai. Eta da, hizkuntza, eta aipatu duguna, ereduak, ikusi ditugun ereduak, ondo funtzionatzen diran, komatxotan dira danak, hezkuntza sistema propio garatu dutena. Ez dela jai. Eta ze hezkuntza sistema dago, Estatu Espainolean, programa hortan, Finlandia eta zitzein, ez zuten, aki gustatu zitzaidan, ez irakasuntzako munduan ibilen jendea, ez? Hemen, aurreskola, erbiru, juten dia jaumiak, edukazioa eta formakuntza emateko, eta hemen ez. Juten dira etxetik formatua, edukazioarekin ja, eta azten dira gero formatzen. Hemen nahi dugu zero dirutik ja gana sartu. Sistema espainolean. Haude, eta Kataluniaren erasoak, benetan, potentiak dira, potentiak. Bihurtu da Nafarroa batzela, kuestion de estado. Hor, ikusen, egin baino gara nahiz, transmititu dira nahiz, baina, bera, gauza batzuk, zuk fizikaren legeak ezten zeman dituzu, egiturak edo materiala egin daitezke zurrunak edo malguak. Zurrunak, normalean puskatu egiten dira, horrekin. Espainiako estadua da, bloke monolitiko bat, bai, erotitxun gozo frikiko da, hori, nuzet, itzaldak atatzen nahi hasi zaizkio. Bizitzaren legeak erakusten dizu, zure semealari beti esaten badi zu, egun baten etxerik alde egiten dut. Hemen gerratzen ari da horrelako zer. Autonomien historiotxo hau, autonomia txoen historiotxo hau, pixkat izan zen, begira, umeak koskortzen ari dira, eta egin dugu logela hundiago bat, gure etxean barroa jarraituko dute. Orduan, guainakaro, nerabeaia, bere bugarren jabe egin nahi duenean, eta bere niro irabaztenik hasi, eta bere bizitza, bere nikoteak eta bere zeak etola, etxe horrenetik atera egitea. Eta Katalanik eta Euskaldunen gertatzen izango hori.
Izten ari da puntu batera etxetik ateratzeko ordua izten. Orduan, hor resistentzia horiek konstituzioak eta ejertzituak eta zenbat ingenieritza ingenierizko duten. Zer esan honen desobedientziaren bidea eta zenbazotan ikuste rol ekonomikoan, bai desobedientziaren bidea egiteko, eraikuntzaren bidea egiteko, beharrezkoa dela enpresario, bertako enpresarioa doaren gutxien zati baten eta lanbideen arteko adostasun bat, ez horrelako ez duzuna segurtasun segurantza sistema propio bat eraikitzeko eta izataren konfrontatu ez jarri hartu diateke ados, nola atolatzen dugun nominak horretzeko enpresariak eta lanbideak eta besteak gauza askotarrak, konsumoa, sare propioak eta beste igual, kooperatibena eta gauza hori. Kontua da, gero, realitate objektibo bat ere badela, Euskal Herriek independiente batek, segur asko ezkerrera egingo luke, ezkerrera egingo luke, eta hor ezkerreko sortzen dira beste bendur batzuk, ez? Berezeki, enpresariarentzat, kapitala-menterentzat, ezkerrera egiten badu, non geldituko ja, hori nola gainditu daiteke, ez? Enpresari hori nola daiteke eta nola lortezakun adostasun bat, enpresarioa duen zati batekin gutxinez, eta lanbideen artean, proiektu bat gutxinez, erdibideraino bateko, ez? Da, ez, pare bat, gauzatxu bat da. Guainera ez asko afari bat izan zela. Gipuzkoako enpresari batekin, eta bera gaina oso izut izan emango diskretzen. Eta, karo, ez da desu, dolatan Kataluniako enpresarien bereien elkartea sortu duten da berein itzaldia, eta Euskal Herrian alakorik ez da. Esplikazio txiki bat badauka. Hemen, kontzertu ekonomikoa daukagu, Katalunian ez. Ez zuten nahi izan bere gunean, hori beste kontu bada, gunean igual esplikatu bat dute zerrak. Horra esate zu, badaude azterketan egina, oza, zuk, azken batean, imaginatu 0-tik 10-erako lerro baten bali bautazu, eta 0 da dependentzia absolutua eta 10 da independentzia absolutua. Horren, zuk fiskalki zergak bildu bat itzazkezu independentziatik gertua gozau. Gure gure Katalunian ez dira berdinak. Katalan asko behar da konformatu politike kontzertu ekonomiko batekin. Zan nioa jartzen diruzu eta doktrina fiskalio etxean egitezea, hori oso horrezan. Tristea da, enpresari eta langileen artean, hemen beti bronketan egitzen. Azken batean, herri bezala pentsatzen malin badugu, ez da konbeniorik bizitzaren egiten dira, ez da desastea. Nego du, kontorren duten esaten nagintzen amartara. Eta tiko da esan zian, goi dela 30 urte, transizioa edo ustezko demokrazioa edo zehau ez da, atorna da. Eta erakunde konfebazia eta guztua ez da, denak epekoak zen. Denak. 30 urte, erua, gaur egun, PNV-ren buelta. Urrengo belaunaldia, ez da eze partidu etiketakoa izango da, baina soberanista izan da. Eta urratxo batzuk bai ikusten ari dela badagintzala. Ja, konfebazioek eta esaten dunean, ez lan harremanetarako ez dago propio nahi dugu. Uniden sindikatu bakarrik esaten zuten. Gero egia da, gauza komplikatzen direla eta tensioak eta ezek baina, prozesu hori da, belaunaldi bateko kontua da, oita zitze egite hori da 30 urte, bia, hori da 30 urte, baleren bakarikoa esaten zuen. Berazte egiko uste, nos dimiziatez egizatu. Berak egiten liburu bat, 57 bere tesi doktora izan zela, eta titulatzen zen Euskadiko dependentzia ekonomikoa. Bere tesi doktora izan zen. Esplikatzen zuen nola, banketxeak eta enpresak eta multinazionalak ez izaten oso lotuta zeukaten eta 30 urte beratu dago, jendea independentzia ekonomikoa zitzeiten hasi da. Bada zerbait. Bintzat, gure buruan sinisten hasi gara, autoestima faktan dira dugu gure. Orduan, belaunaldi bateko kontua da, zugarria izan da. Gero, gertatu da, biduko kresia, ustekileak kasu dut ezagitzen ez da, egur gehiago zutarak. Gaur egun, baina ez daki baina. Lehen txenera ibatu, Banco Santander. Banco Santander eta Telefonika, ja, publikoki izan dutenan, Made in Spain marka kalte egiten diela, oso garria da. Oso garria da. Banco Santander eta Telefonika ez dira independentistak. Eta Made in Spain marka kalte egiten diela. Aipatu duzuna, eta ni uste gauza galdatzen ari dela. Ez dugu hemen eztabaidatu zer izate eredu dugu, eta jende asko beti da, ez? Nazionala eta soziala era berean txertatu aurrera egin, ez? Egia da, eta nik nabaitzen dut
hasteko da, aipatu dana, 80% enpresario txikiak direla, pymesak. Ni uste dut, zintxotasunez, hauek ere konturatu direla. Egoera oso larria da. Oso, ni uste dut zenbaki gorriak ja handaude, gordetazio diruak esaratu dela. Enpresario txiki asko daude, ditota, operatik egoera larria da. Eta ni uste dut haien ere konturatu direla, haien betiko eredua ez duela balio. Haiek ere, saiakerak egin behar dut, eta ni uste dut egin gutela, bestela munduko dela, beste kudeak eta mota bat sortzeko. Eta ni uste, langilerian aldean presentzia nabaria jorratu behar da. Txertatzeko eredu berri bat. Gero izango da, gizarte mota bat edo bestea, ni beti defendatzen dut, sozialismota sinisten dut. Baina ez dut sinisten betiko sozialismotaz edo sozialismo konkretu bat, eta sozialismo propio bat sortzeko modukoa. Pintzelada desberdinekin. Eta lehen aipatu duguna, kriston itzala, kriston zama da, Euskal Herrian adibidez, bost kontroliek, Petronor eta kompainia, horiek bai banatzen dute. Pentsa adibidez, lan erreformaren asuntuarekin. Aplikatzen baldin badute, lan erreforma hitzez-hitz, konbenioak eta dana, negoziatu behar dira enpresa. Lurraldeko konbenioek desagertzen dira. Enpresa txikiek esaten dute, nola negoziatuko dugu gure enpresa horretarako sortu behar den aholkularia juridikoa, ez dakitzer, haiek oain konturatzen direla, haiek ere interesatzen zailela mantentzea herrialdeko konbenioan. Berez, aukera badaudela, baina ausardia. Ez da bitxia hori ez, Gipuzkoan gertatzen ari dena. Adibide klasiko da jartzeko. Zahar egoitzekin eta olako egoitzekin, diputazio foral ateratzen da esan ez, aldundian, guk ordainduko dugu aldestekin. Eta gehi ikartzen du eta salatzen du hori. Esaten dizu, txilua jartzen duela. Ez da koste zero zuretzat, koste politikoa. Eta orduan bai, badaude beste tuerkako indik ere herri honetan zuitxarrez, tuerka horiek irakurketak eta inkluso politikoak direnez, badago hendik multzo importante bat, ez dagoela pentsatzen herria bezala. Daude, interesek propioan pentsatzen, denok ezagutzen dugu bezala, eta horrek, kriston alde sortzen du, adibidez, mugimendu sozialista bat aurrera egiteko. Nola portzen da hori? Puntu batean adibidez hori, erabakitzen inguruko gauza batekin. Demokrata zara, edo zara demokrata. Onartzen dezuni edo ez duzun hartzen. Ez dizut eskatuko zu bultzatzea, baina ustoko izatea ez da ere. Eskubidez kreatibitatea da batzutan dibi peligroso izait, independenten diren azkeneko herri gehienak eskubidik ez da. Igual izan dut daukagu ezkerrekin bakarrik horretik egin eta Europako herrialde gehienetan soziologikoki oso parekatuta dago. Duen dizu hauteskundeak Alemanian edo Frantzian ez egin dut da oso parekatuta dago. Eta gehiago goten dizu duan etxeak kezkak eta ez da, zu jende asko egiten baino zu hemen Venezuela edo Kubako eredu elkarren nahi dizula, igual zalantzak dut daizki nire independentzien dut. Ez nire herramienta edukin, zu bat egiten dezu eta tuko izu dezu horrek. Horran, kontu zuri garen, eta sektor proposatu nire. Eskozian adibidez, alderdi nakarra dago, Scottish National Party. Ez dute bereizten eskubia eta eskarra, ez guretzat importantea da ez dago propio egitea. Gero zatituko era, jarriko dituzkigu koloreak eta etiketak eta izango gara musulman dago, homosexuala edo nahi dugu. Egu bakarra dago. Nola lorko dugu, esan zen bilgune bat, eta alde bateko eta beste bateko ez da, baina buru garbi batekin. Gero denborak zakontuko ditzu eta zogu etorko dira zakinteka. Proban, etorri dira ja. Dena dela gaur egun eskubia da gehiengoa ez, Euskal Herrian. Esan nahi dut, gero, independentzia lortuz gero ere ez dut datuko, berak, hemen jarraituko dut. Berroian behin dutxeatek, begira bestezun. Dena da, beste kontutxo bat, lehen izan duzu hezkuntzarekin eta zer ez gertatzen ari den, eta zorionez ere ekonomian bezala oso ezberdina da, egoera hezkuntzakoa, Baskomaretan eta Nafarroan, eta Espainian edo ez da. Lomceren kontra ere, oraintxe bertan, norde honda manifestu bat, Lomcer, gure hezkuntza bai, eta eskola guztiak ari dira sinatzen eta gainera jartzen esari dira. Baina, bueno, ero hortaz apartenik, beste harritu egiten dit, beste kontu batek, eta da, Katalunian onartzen dute
zati batek bakarrik independenziarako bidaztuko duela. Lau herrialde. Zergatik erabakitzen dut hori? Badakitelako bestela, ez duketela lortuko. Zergatik guk inoiz ez dugu ez da planteatu hori egiten. Edo beste modu batean esan da. Zergatik onartu dezakegu edo beti jartzen dugu derrigorrezko premisa bezala, hegoaldeko lau herrialdeak izan behar dira eta iparraldekoak. Hola, prest gaude hazteko iparraldeko 3 lurraldeak, baina inoiz ez dugu planteatzen agian, hasiera batean, komenigarria izango ditzatekela, lortu daiteken tokian, ze planteatzea. Eta gero, behin zuloa egin da mapa horretan, zuloa honditzen joan. Gainera, pixka bat, lehen aipatu duzun teoriarekin, ahaztu pixka probintziak eta eskualdeak indartu. Sakana Bailarrik, Sakana Lautadara, Bera Irun, Tolosa Leizaldea, horiek indartu. Eta lortuko barenuke, nonaiteko independentzia lurralde eremu batean, errezago izango ditzateke gero, horiek hortaratzea, ezta? Ni uste dut, Kataluniarekin konparatuz, zorionez, beste egoera batean, lurraldetasunaz hitz egiten dugu guztoko asko, bat antolamendu autonomia, probintziak eta bat. Baina momentu honetan hemen ugatzen dira aspalditik. Momentu honetan lurraldetasunetaz eztabaida gutxi daude. Baita dago eztabaida tempotaz. Oain ere emantzen dela, tempo desberdinak sortuko dira hemen ere Euskal Herrian. Uste hori poliki zabaldu dira ere. Baina Kataluniaren kasuan, adibide oso nabaria da. Baina realitatea ere oso leheno ipatu duguna, oso desberdina da. Katalunian nahi dute principal hartu eta horrekin tira betzela, eta tira ekonomikoki, azteko, Katalunia edo País Zuzen proiektu nagusilariko da Mediterraneoaren egea. Naturaltasunez, Valentziarrak daude bultzatzen hori eta Madridek ez du nahi, baina Valentziarrak ere eskumakoek nahi dute ege Mediterraneo sortzea jaz ekonomikoki nahi, enbide naturala. Bartzelona da Asiako portua. Asiatik etortzen diren produktu gugienak, Bartzelonatik sartzen dira. Eta gero, daude esternaldetan eta hortak hortik hartu dute. Ni uste, momentu honetan Euskal Herriak guretzat hori galera izango zaude. Horako hartzea Baskondalaz demagun, eta Baskondalazetik sortzea ente independente bat, ez da bera. Ni uste, badagoela gaur egun, barrutik inbeste bidetik, ez da betik sumisio izan horretan, baina bai, naturaltasunez, ni herrialdeza, udaletetara izan naiz. Bazen, eskualdetaz antolatzea, harremanen naturaltasunez, eta ez hartzea, hau Nafarroa, hau Bizkaia, ez naturaltasunez. Harreman sozialak sortzen direnean, gero, politiko profesionalentzat, asko saiagoa da hori apurtzea. Baina orduan, ez duzu planteatzen, efe labur batean bintzat, erabakitzeko eskubidean, Euskal Herrian. Zeren hori, posible den toki bakarra oraingoz bintzada 3 provintzietan. Nafarroan planteatzen baduzu, badakizu ez delaterako. Beraz, atzeratzen ari zara, orduan, prozesu ez da? Esaten duten bezala batzutan, prisa mata. Era berean, prisa lokal. Frena pasatzen nahi da eta montatuta gaude frenean ikuste. Kontu ez dugu sortzen hemen HT bat, eta desoreka sortzen dugu herrian batean. Ni uste, erabakitzeko eskubidea sortzen ari da, eta sortuko da gaina itxarri bertan egin dezu egin ikutzea. Baskondalazetan ez da horako mugimendurik egin. Badago beste oztopo bat, benetan frenatzen duna edozin aldaketa mundu. Adibidez, demago, momentu honetan oso zaila da ulertzea ikuspegi soberanista batetik, pero betik ematen ari ziren urratzak sentidu batzuetan. Hau da, mantentzea adibidez gaur egun, paktu bat edo harreman estua olako Partido Populararekin, nik ez dut esaten ideologikoki ez da bat egin behar, edo ez dut esaten. Gaur egun, utxatuta dagoen PP honekin, publikoki defendatzea edozein aliantza, edozein elkartunak hori, rebe da, hori mantentzen da. Egia da, zure imatzen duzuna, bihar ez dut aurrera batiko. Katalunian ez zuten espero 2014 urtean hori hartzea. Gizartea, egun batetik bestera, bulupen du. Eta hemen, zabaltzen bada, benetazko errealitatea, ez saltzen dituten errealitatea, dero ipatu duguna. Hemen, Nafarroa kristoran egin da. Behingoz ja, aztu dugu lero famatu hori, ez? Nafarroa Euskadi da, eta hori dena, bosta egin da, eta bideo egin da. Bideo honetatik pasa. Agian, ez hain azkar,
puntetxo bat bakarrik. PNUk eta Generalitateen harreman orain, duela urte-betez, IUk eta PPk askoz estuagoa zeukaten eta begira, bapartean, nola Marsek onartu nahi izan du beste. Solusekin ostiralean esaten dugu zara berdina jarietan, baina hona, eta ferasi denik ere, nire egitzea, ez? Alde batetik, badiru dut, aukera dagoela Baskongadetan independentziarako bidea egiteko, eta ez dago. Baskongadetan eta Nafarroan konstituzio berdina dago indarrean dago Espainiako konstituzionera, artikulo batarekin, biarekin eta zortziarekin, ejertzituari bat pendora dut duzien, abentura independentista oztopatzeko. Ez da egia han posible dela eta baztertzen ari garela posible den aukera bat. Batetik, eta gero, Gasteizen ere momentu honetan gehiengo abertzale bat egon daiteke, ez dago gehiengo independentista bat, horrein arte PNV gutxi dut esan independentziaren aldeko autua egingo duen. Alde batetik hori ez da. Ez da egia, Baskongadetan independentziarako aukera real badagoela momentu honetan. Eta gero bestea, balego ere aukera, horren kristore ondorio aldegarriak izango dituzke, hiru herrialdetako estadu independente bat sortzea, bereziki Nafarrentzat, Nafarroan bizi garen euskaldunak, euskal herritarrak, kokatuko gintolako erabateko gutxiendu etniko batean estadu arroz baten baitan, ez? Inkluso nazioarteko zuzenbidearen ikuspuntutik, Baskongaletako euskal estadu independente bat ezingo luke, adibidez, segurasko orain dituen, orain dauden aukerak elkarlanerako hizkuntza mailan eta bertare, ulertuko daitekelako injerencia en un estado extranjero, ez? Eta hori inkluso oztopo izan daiteke, jartzea estatu muga bat ziordin, batu baino traba egiten du elkarlanerako eta hainbat elkarrekin nazioartea eraikitzeko, ez? Lagundu baino traba egiten du, uste hori? Baina iparraldeko agabe bai. Iparraldeko agabe bai. Baina hor badago estatu bat, guk ez dugu sortu baina badago. Baina ez dago eguna. Hor badago, ez guk erabakitzen, baina hor badago. Eta gero beste puntetxo bat esan duena, konstituzioaren arabera ezinezkoa dela, eta nik ez dut esaten posible dela edo egiazkoa dela. Posible dela egin bai, baina orduan Kataluniak ez du lortuko. Hemen ari gara eredu ez dela hartzen, da adibide moduan, konstituzio bere dauka, Katalunia. Eta txiki batzuk, zutako ari da, ondo ari eta txiki egin duen, konstituzioak nahi zenean iruretan ez horrean, eta gehien gazteia egin. Eta eguzko dira situazione hartuta, errordako inekin bat bakarrik izan zen baietzen. Inekin bat. Horre dauka, oso guztu izan zen, urte beranduago iruretan Eskozia, izutela galdeketa bat, evoluzio eta autonomia moduak nuen Eskozia. Baina hori ez jarrizun banantza bat. Bale, ondartuko dugu baldin eta errordaren politiko berrogeita izan da zen. Eta gutxiak ere ziren gutxi. Eskozia debekatu zen legen galdina, baina bertu zen balitz. Nolako zentzurik izan. Moralki nintzen ez dauka. Eta Katalunia hori, bentsat hori, unik merinu bat egin. Moralki, zer konstrukzioak hemen ez auteketa. Egia da tutela, horitzen, hori bat. PNV-PP izan ez dizu ez da, lehen energiaren gai atera dugu. Zu, imaginatu, Bizkaiko foru autonomiari kentzen da diozu, Iberrorrak eta Petrolorrak horretzen dituzten zerrak, zer egiten ditu. Zerrak oso obia da. Zuko zaitez, Bizkaiko industria da, eta zain zuretu jarrako sistema eoliko bat, interestadrariak ekologiko bat ez da, Iberrorrak eta Petrolorrak bat dute guagoa zen. Entxu ekonomikoa zendik ere baita. Bizkaian eta Gipuzkoan adibidez, igual arabat ez dakit, sartzen dut dituzke, independentzia posible izango ditzake, posible izango ditzake. Eslovenia da euskal 2 milioi bizan, zugatzen dut Euskara Bizkaia batera, kopuru berdinak. Horrek horrela zuntu dituzke beste modu batera. Igual, irribandako esperientzia ikusita nahiko traumatikoa. Zaitek egatu gure realen ezakita bat. Batzuk hori ikusiko dute hori dela bidea. Kataluniak egin bat dintzen zake Andorrakin bat egin. Zan izko ikaban zake ez dugu Andorra. Ez da bat zuntu. Bene hilo bat dute ez da txiki bat. Galiziarek, Portugalean dute, nukazako bezakaz. Hori dena da portuzioa. Eta gero, orgulloso da, eman diren kasu nintzibiek eta ez da egin Islania zaita bizitak dira. Guarra bat zaten dituzten dira, eta gina, nik pasan dira zen. Eta hoain hasi bera gure historia deskubritzen,
zeratu aurre egiten lan hori zen, horien hau egiten dute, zibal izola egiaretan zen jamezta, entzun diskurso hori da, izantzea, bat. Ez eskola, ez egiten komunitatzen duen zuten. Gaur egun, ikasi dugu gure izuna, ia jare laboratxoan. Esperientik asko ikasi dute. Ez errepikatzeko eta salda ez. Baina, soka luzera dut, zekero, adibidez, ejertzito batean lekoak izan guinateke, ala ez. Hau, egin lagosten dut ejertzito potenteak izan bari, igual gaur egun independiteak izan guiet, eta ez dira. Oso jende jatorra egan, oso gara igual. Gauza asko daude, nik ulertzen dut, ez dela. Gero bada beste puntu bat, hain oso garrantzitsua dela, Euskarak berak inoiz ez ditu gaur egun bezain bestea iztun, baina inoiz ez dauka beste arrisku gaur egun bezala galtzeko eta estatu bat behar du. Ezin bestean estatu bat behar du. Zierra egizatezu, eta beste asko. Mira, txinatarrei daukate esan molde bat, behin gogoratzen ez aurrek egun nintzela jatetxe txinatar bateak aletu nire izu, eta krisi txineraz. Existe. No, China no crisis. No, beste izan duz ingles crisis txiak, como se dice chino crisis. Eta hasi zen hori txetzen da, etzun, zitzaio dezatzen. Bat ez hasian, jin hoi gero ez da gizorra, ez daba jin daian nola okaten da, txinatarrentzat, krisia da, arrisku eta aukera, da dutura bat. Orduan, euskararik hori garrantzai zaigu, arriskua, noski euskalak antzeko eta ez da, baina aukerak ere bai. Interneten eta horrek atea, zituzten rankinak eta zenbagarren postuan gabe, hizkuntza txikia hain dinamiko izatea da pasada bat. Eta horrek nire eguaz pixkate txiste txiki bat egitera, nik ez da biltzen duen bat dira, zelua horretzen ziren. Bera, Euskal Herria bai duten plataforma eta ekimen eta zer ez da, gira, Europan gehien mugitzen den herria eta gutxien aurreratzen duena. Beti horiek berriñean, bai? Hori da zaigu askotan, nik estigmatzen dut, etxarriko mugide guztiak, fenomeno, ez da. Baina, ari gara gurpila behin da horrez asmatzen, baina, zertik gara oso jartzen. Ez dakit enpresariak eta langileak, edo euskaltzaleak eta euskaldun berriak, edo zeinek, baina, guazen pentsatzea pixkat herri bezala. Ez dela galtzen gira gure alderditxuetan eta txingituak eta zeriko ez dut. Eta Madrilen esan dute, hau betu toadia gainera. Errez jartzen dute ez. Baina hor, konparatu da Kataluniarekin Euskal Herria, eta gero hortaz aparte ere, zuk aipatu duzu, azken hontako independentzi prozesu guztiak etorri dira eskubiko alderdien bidetik edo asko bintzat bai. Argi dago, zein den, bai Kataluniarekin aldea eta bai horri dagokion aldea. Hemen eskubiak ez duela nahi. Eskubiak ez du nahi. Baskonadan eskubiak ez du nahi. Eta hemen, Nafarroan, eskubi abertzaldea ez da indartsua ere hasteko, eta gero iparraldean ja, ez nahi sartu dugu. Zuzezu Ibarretxek eta Ibarrek ez duela nahi? Ibarretxe eta Ibarrek igual bai, baina PNV-ren gainetik, eskubi asko denean alderdia adina, esaten dut, aipatu dituzuen Petronor, Iberdrola eta gainerako horiek. Haiek, beste metafora hortan esan duzun bezala, Espainiako etxean alubi platerka duten bitartean egunero, Espainia jarraitzen goten jarraitu nahiko dute. Eta plater hori ustutzen hasten denean, igual orduan, plantatuko dute. Nik hori guztu. Eskuma ez da mugitzen, adibidez Kataluniaren kasuan, eta berriro aipatu duguna, kontuz konparaketekin. Ondo dago, ikastea, baina ez egitea traslazio zuzena. Konvergentzia Unionen kasua, etzan inolaz ere soberanismoaren baku bultzakada batean. Diadaren egunean, sortu zen, kristonde batean lehenengo pankartarekin. Europaren zea, estatu propio eta estatu zer. Eta manifa ikusiz gero, masen aukera mugitzeko oso estua zala. Eta tipua, esan ez dugu ez da mia. Ez dut esango sesuio alkarroa esan da, baina ia. Eta hartu zuen, eta diskursoa guztiz aldatu zen. Momentu honetan, zalantzak asko daude Katalunian, eskumetik gain izango dira, hori ez, PP-lekin egondako, azken finean, klase ikuspegitik, beti duzu lotura, ezain beste nazionala, baizik eta igual, ekonomikoak, baina posible da, azken momentuan zioa izatea, wow, atzera, bertigua. Uste, Baskongaz eta kasuan, bertigu zubat dago gure batzuetan. Baina, adi, hori eginez gero, eta ni uste argi dagoela, ziuren etorkizun politikoa egingo dula dita batean.
Eta egia da, Espainiatik jasotzen duten papera oso goxua dela, baina politikaria bezala batik ere gizartea beste bidetik juten baldin bada, haien diskursoa ara joango da. Nire batzen ez txikitan, portatzen ditu txiste gehienak, eskoziarrak eta katalanen gauza bat zuten aman komunea, oso diruzalea ezkera. Gauza bat, nire txiste de katalanen eskozez, diruzalea zekenak ezin goazan. Eta potxiko luzeak eta esku motza zituzten da, eta potxista hori ezin goazan. Kasualidadea handia iruditzen zait, bai Eskozian eta bai Katalunian, eraman duten prozesua izan dela klase enpresarialari independentzian negozio bat dela kontatu. Eta hor, txosten hortan, eta Eskozian erabiltzen diren askotan egin izan dituzte, dira txikia, enpresan munduko jendearekin. Ez edo norentzako kalean pasatzen enpresan munduko jendearetzako gara, eta esplikatu ez dago profi batek zenolako abantaiak ematen izkien enpresari bezala. Eta junbiak konbentzitzen, poltsikotik. Eskozian, dituzten, argumentazio linguistikoa inkluso, gaelikoa, nahiko baztertuta dago, guain bakate telebistatxo bat, eta azkira pixka dara eskotzen, baina oso urrutik uste dute, salgo ez da ekin gaelikoz. Eta poltsikotik konbentzitu dituzte. Eta lehen epatu dituzun eskubiko hiek eta hola ez da, poltsikotik konbentzitu da, noski. Kapitala, baki dut, ez? Gero igual ez dut inoz euskera ikasiko, problema bat izan dugu. Lehen komentari txingo, ez azkani dato ekonomiko, makroekonomiko, nola ez dut asko barejatzen bagarriko eskatu guztien dena, ikusten dutela Espainiako estatu edo erabateko katastrofe bat, amintze etengabe. Horai, uste dut, amagosgarrenan, uste dut izango da ekin ezinen, nahiz eta igual juridikoki ez hola tabifikeko, estatu edakana lehen ikusten zen mapa horri hortan koinziditzen da ureko askotan do langabezi uneko berrogeian, gero Castilla-La Mancha, eta hor langabeziak aparte den lanpostuen uneko 30 funtzionariala. Es imposible, historia horrek aguantatzea. Gehitu horri militarrak abeza moja, nortu kristoitzen daudana. Orduan, nik uste, katastrofe horrek zabalduko dizkigula beste aukera batzuk. Uste dut behi, ezin beste realitate ekonomikoa, eta uste berdi dabe aritu beste prejuizio, ezker eskubi klasista batzuk aurre. Da oso ezkerrena, baina gu bizi da, por ejemplo, igual haitima ikasko oso. Ezkerren artean da oso burdesan. Hor, lehen aipatu dago, ez da, lorrak eta iduero ezten du, Espainiatik hago Espainia baino. Espainia garatzen dugu. Igual problema ere, birain nahi zintik esatea izu dira, ezke babarru platera, mugatzen ari da, platea barko dugu. Soka luzea dukamek. Eredunekin nora zoaz? Ez okatu zunik. Da gainera, ez bakarrik historia egiten dut, historia pasatzen da zera, ezke, lehen bizizuna pargaratu. Erraiz dena tasa da bat duen eskolak. Ez horretiko eta nora bitartean, eskola oso duten gazten kopurua, Espainian bikoiztu ditu Europa. Eta Euskal Herrian zorionez, Europaren bataz besteen daude. Hori ere Europaren barruan edo gabiltzen. Ikerketa eta garapenean, bestearen erdila inbertitzen dute, eta 10 urteko atzerapena eman nahi dute horri gainera. Ze protizun dago horretik. Duzte jeneak dizitu barbela, hortik azita, esate dut. Aurreko honek hau dizutean da, Euskal pentsio sistema batek ez dago etorkizunik, eta Espainiako bai da. Hortik hasi beharko dugu, ez? Hortik, ondamen dira guaz. Eta batzuk hasi hau inkonturatzen. Izati azkarrago. Bai, gauz asko batera gertu izan dira, krisi ekonomikoa eta politikoa eta herrian elefantea. Ez da, oso, diuzen momentu interesgarrian gaudela, gerratzen egin gauz asko bat ere. Eta zalantzai gabe, Katalonik eta Suziakoak eta zer esan handia ematen dula. Eta bakarren bizin mundua. Petxatik egin mundu ginen dut izan bakarra egin da, eta munduatzen egira txampino jarri planteatzen egira hortik. Eta jendea baina ikusten da bilena
bere erroetara berri segitzen zen, eta gaina ikusten ari da, Europako Batasunen nora ez da ere bai, azkenian, entzuten desunean, estadu bakoitzak ere, zerak ingo ditxuka, bere legeak ekonomik ez da izan, ez egin, justo kontrako pelikula komentu dut, ez Europan gerutan batera jo zera gogokoa, eta zure kontrako behartzen izatea. Ez da guak egin dago zaten egin. Britania hundia Europak ateratzen da, paradoxiko izango ditzak Eskozia sartzea eta Britania hundia ateratzea. Horrean joan itxira egitezkile, pentsa. Eta Batasunen barruan egotea ez egotea merezi du, hori erreik eratuko duke noski. Baina hain garbi ez dago, zalantzan dira dago. Eta korralitoak eta gartzen gauza horiekin eta, zezen dut. Langabezi tasa topatu duzuna, zeureko metodologia nik pertsonalki ez da sinisten. Hori desuna bat. Dago teoria bat, eta da, langabezia tasen inguruan daude kaltete lateralak deitzen direnak. Pertsona bat, familia baldin badago aruan, normalean kaltetu bat dira bezin. Espainia gongo zan, uneko laro bila. Hala zer nola. Zer gertatzen da, dago arazo estrukturala Estatu Espainiak, baita ere Italian. Arazo estrukturala da, ekonomia beltza. Zu Italia juten bazara, eskatzen badezu jatetxe batean faktura, hartzen dute platera eta faktura. Hemen da kultura bat, hemen hori agenda somosteko zezura bat. Ez badi bazara gezurteroa agendarekin, badiri tontua zarela. Eta hori da, arazo estrukturala Estatu Espainian. Aipatu duzuna, usteak Extremaduraren datuak, ia eguneko 50 funtzionari bat dira. Zertaz, Izarro garaietaz aurreko nintzen. Izarro garaietaz hortik denak atera dira. Baina atera dira, gaina, oligarkia, antiplano den oligarkia horren bultzatutakoa. Nahi dute mantendu, oligarkia bakitu etekinak ateratzen dituztela. Makroenpresekin eta bat. Eta era berean uste dute, populazioekin mantentzea hori, diru beltzak, ez dakitzer, ekonomia sumanahitua, dago pelikula bat, gaina da mundiala, ez dakitzer, el mundo es un preso guzti da, Andaluzia eta ez da. Gaina hasieran alternatiba betzela sortu zen, eta da, banketxe batean juten dira bi txatxo, bi lumpen, nazarenos natzita, palo ematea, lapurtzea. Eta, bueno, interneten segurazki enkuera izan duzu ikusteko, duzu ekotatuko, baina nola handaude, pipakin eta ez dakitzen, azaltzen da pertsona heldu bat, esanez, telebistaz baldin badator, autoinmolazio bat egin duela. Ez dena atea, gelditzen dira, eta barruan dituzu. Ondo jantzita dagoen pertsona, maletinarekin, ofizinako buruarekin egufitzen. Dago langile arrunta, dago homosexual bat, dago kasetari paroan, eta gero dago tipo bat da mundial. Dago buzoarekin jantzita, zur, ni presa dauka, eske, inemera joan barrez, zeiatzea paroaren kartila, kartilen izatea. Txatxo, zaude, lanez jantzita, hau txapuza bat da. Baina ikusten behar zuen pelikula da, hori, Espainia bera, polizia, ustelkeria, ateratzen dira pertsona guztiak pelikula honetan, eta hori, estrukturala, handago arazoa, horregatik leheno elpatu duguna. Agian, gu nahi dugun presarekin ez dugun lortuko, baina beharrezkoa da. Han jarraituz gero lotuta, jai. Nola esan duzu izena, el mundo? El mundo es nuestro. Hasieran pelikula alternatiba zen, baina gero boom dugu izala, eta gaina izkera entrana da, andaluzez. Del Japón.